Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, non gaude, zer da leku hau? Zeintzuk zarete zuek, hainbeste Durango Azokan igaro ondoren arraro egiten zaigu gure ohiko estudiotik aritzea. Baina mentxe gaude gure laborategian hainbeste maite dugun txoko honetan. Hori bai, indarrak justu, hau nekea. Atzo arratsaldeko 6etan ateak itxi zituen Durangoko Azokak eta nostalgiak hartu gintuen. Gainera, haze agurra, erakusmai guztietako langileak txalokasi ziren eta udaleku berezi hauei agur esan genien. Kontakizunetikak sentitzen denak, bere kontakizun propioa idatzi behar du. Gauean lokartzen uzten duen istorio txipi hau, besteekin bizitzen da baina bakarrik idazten, nahi zintuzkete daman. Eta orain badakizu ezer dagokigun, balorazioa egitea. Ofiziala eta ez ofiziala. Ofizialetik hasi beharko gara. Beñat Gaztelurrutiak Gerediaga elkarteko kudeatzaileak eman dizkigu datuak eta zinez interesgarriak dira. Aurtengoan gainera sentsazioetatik haratago Siadeko etxeak egindako ikerketan oinarrituko gara. Iazko datuekin osatutako txostena prestatu dute eta ez dira nolanahikoak emandako datuak. Batetik, publiko oso fidela igarotzen dela azokatik. 10 bisitaritik 9 ohikoak dira. Eta bisitari hoien adinari dagokionez, azpimarratzekoa ere beti gora datorren bisitariaren dela azokak daukan profila. Edo beste modu batera esan da, gazteak ere badirela bertara gerturatzen direnak. Jetxin itzen trenetik ernanin, antxe plantatu nitzan itabernatarin. Balantzaka jetxin itzen trenetik ernanin, antxe plantatu nitzan itabernatarin. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik, ai, oi, ai, leporaina busti. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik, ai, oi, ai, leporaina busti. Borrasko bat opatu nun tabernan barrena, kemena jasotan ikitei milion aurrena. Honela azaldu dute antolatzaiek. 60 urteren ostean bizi-bizi dago eta ibilbide luzea izan arren gaztetuta dagoela erantsi dezakegu. Izan ere, bisitarien bieren 45 urtetik azpikoak dira. Adin eta izaera anitzeko bisitariak ditugu azken urteetan egindako egokitzapenei esker. Arnas luzeko eredu arrakastatxu baten aurrean gauden seinale. Baina goazen mamira, dirura, ezin dugu ahaztu azoka bat dela eta azoketan helburua saltzea dela. Entzun hau, landako gunera sartzen direnen 180 erosi egiten du zerbait. Bataz beste, 55 euroren bueltan xautzen du bakoitzak. Baina dena ez da urre, Siadekoren txostenak esaten du 5 erosletik batek landakon erosten dituela urte guztiko liburuak. Edo beste era batera esan da, Durangoko azokan ezpada ez duela libururik erosten. Zaitut berria libre zure egia Tenituen noien zain egon gara da nun dira elkarbanatzeko eraiki dela agresiba zenbat zubi. Horregatik esfortzu berezia egiten ari da azoka. Kultur gosea ez dadin azokako 4 egunetara mugatu. Gaztelurrutiak esan du baieztatu daitekeela Durangoko azokak euskal kultura ospotzen duela, sustatzen duela eta ikusgarri egiten duela, ez 4-5 egunetan bakarrik, baizik eta hurrengo aste eta hilabeteetan ere bai. Inkestaren emaitzek berresten dute. Sortzaileen erdiaren esanetan, erakustazokan egon izanak eragin positiboa du.
haien salmentetan datozen aste eta hilabeteetan. Horregatik, aurten kulturaren jaialdi izaera hartu du Durangoko azokak. Gaztelurrutiaren hitzetan, hamarkadatik gora daramagulako kultura bere forma guztietan erakusteko aleginean. Bai erakustazokak, bai guneek, bai kultur eskaintza ordutegi guztietara zabaltzeak izan duten harrera ikusirik, kulturaren jaialdi izaera erabat finkatu dela esan genezake datozen urteetarako bidea erakutsiz. Bas dadila kulturaren jaialdia orain badakizu ezer tokatzen den. Azokan erositako liburuak irakurtzea eta diskoak entzutea. Ez dut datu ofizialik jakiteko zeintzuk izan diren liburu edo disko salduenak, baina Instagrami errepaso eginda hauxe balorazioa. Olaia Intziarteri lehengo lepotik burua eta zerrautxe diskoak agortu zitzaizkion. Miruaren diskoak ere agortuta, Janus Lesterren biniloak ere bai. Gorka Orbizuren diskoak ez dakit, baina etxe atarirako zerriak behin baino gehiagotan agortu zitzaizkion bai. Hori ere badelako azoka, ohiko euskarrietaz gain, modan daude kamisetak, tote bagak, jertxeak, merchandisingaren azoka ere izan da. Batzutan ez daukat iritzirik, galduta nago baina bizirik. Batzutan asko ez omen daski, dena eman duenak badaki, zergatik. Datorren urterako data ere badugu, abenduaren 4tik 8ira, egun bat gehiago, baina urte bete falta da oraindik, beraz, esan bezala, orain irakurtzen hastea tokatzen da, eta ez badakizuen ondik hasi, efemeridetatik has gaitezke. Adibidez, gaurko egunez, duela 2 urte zendu zen Txomin Peien karrikaburu euskal idazle eta euskaltzain osoa izan zen Santa Grazia eta Baiona artean bizi izan zena. Biologia irakaslea izana, gero euskara irakasle katedradun emerito izatera iritsi zen. 12 ipuin eta eleberri liburu argitaratu eta haientzat 5 sari eduki zituen. Literatura humorezkoa, fantastikoa, politikoa, poliziakoa eta erotikoa landu zituen, denetarik. Eta gaur Josu Landa Ijurkoren urtebetetze eguna da. Altzan jaio zen euskal idazle eta kazetaria. Susa aldizkari eta argitaletxeko sortzaileetako bat izan zen eta editore lanak ere egin ditu. Bertan, 1980an Argia aldizkariaren berpiztean parte hartu zuen eta gero Euskaldunun egunkaria, euskarazko egunkariaren sortzaile eta bultzatzaile nagusietako bat izan zen. Inoketzidan esana, Euskaldun izatia zeinek ezabana, Obenuela utatzia, munduko hiritarri izatia, kantu leuna, nahi nituzke jarri, eguzkia, hainibian denari, Eta efemerideak aipatzen hasita, jakin dezazuela gaur, abenduak 9 genozidioaren aurkako nazioarteko eguna dela. 2015ko irailean erabaki zuen Nazio Batuen Erakundeak egun hau sortzea, genozidio krimenaren biktimak oroitu eta duintzeko eguna izatea. Gai zail horri buruz, 1958an sinatutako konbentzioa gogoratzeko. Eta genozidioa entzunda Palestina datorkigu burura, bere askatasuna aldarrikatzeko eta genozidioaren amaiera eskatzeko, etenaldia egin genuen Durangoko azokan igandean 2:00 ordu 2:30. Hainbat idazlek bidalitako poemak entzun ahal izan genituen. Alde batetik, Danele Sarriugartek, Itxaro Bordak, Josu Goikoetxeak, Ainhoa Urienek, Leire Bilbaok eta Erika Lagomak sortutakoak, bestetik Laura Mintegi, Gotzon Barandiaranek, Eider Beobidek eta Maria Osesek, Ricardo Arregiren, Nazim Hikmeten, Mosab Abudoharen eta Mohamed El Kurden poemak irakurri zituzten urren ez urren, eta azkenik Jauari Aizpek, Mahmud Darwixen Luronen gainean poema irakurri dute. Eta esan ezinen abesti batekin amaitu zen geldialdia. Kabitzen dira zuen egietan, egun sentia ezin digu hau alaitu aurpegia.
horrela kontuak, gu gorko saioari ekiteko pres gaude. Tira, prest, dakit, lo hartzen ez badugu. Gaitz, erdi. Baina, hitz egin emakumea. Eske lo egiten ari, lo hartzen. Zoiz arete zuen lotxaradeak, amatxo maitia. Ezinbestean Durango zarituko gara, baina horrez gain Pablo Zurutuzaren lehen aldiz berriro podcastaren atal berri bat ere estrenatuko dugu. Eneko Iturbek ere esan digu prestatu duela zerbait guretzako, beldura ematen dit. Gure kafe makina prest dago martxan, baina kaferik ez dugula esango nuke. Entzuleok abenduak 9 ditu gaur eta asteartea da ongietorri bigarren kafera. Ongietorri gure Durangoko azokaren aje emozionalaren plazara. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe arbe gozo egunon. Eta zuei ere. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezei Zarandi egunon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1088 garrana du. Edo beste modu batera esan da, 1-888. Garai bateko larrialdi telefonoa, batzuk ezagutzen ez dutena. Egia? Bai, 1088 garrena, bigarren kafeak goizak 10:16 minutu, abenduak ditu 9, gu gara 3 eta horrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan iritsi gara. Indarrak azken egunetan bidetik urratuta, baina gogotsu, ea kafe bat lortzen dugun, gaurkoari behar den, nolabait afinazioa emateko. Nik zuek gu entzutea nahi genuke, baina ez da izarratik ez dugun nahi dudan entzuten. Musikari gabe gaur, zer deritzo zue? Bueno, pixka justu xamar. Musikari gabe pena ematen dit, gaur gainera horrela pixka tintarrez justu gabiltzan honetan, nik pentsatzen musika baliatu genezakela indartzeko, baina bueno, musikari gabe, abestu dezakegu? Bai, ahotsa gorrela xedozkagu, abesten jartzeko. Bueno, nola zaintzen da irrifarra. Zegoen Friends telesaieko atal bat, zeinetan Phoebe Buffet pertsonaiak erabakitzen zuen gehiago gustatzen zitzaiola bere ahotsak gaixo zegoenean. Orduan, kafetegi batean abestu behar zuen, ohikoa zen, berarentzat kafetegi horretan abestea, eta ikusi zuen gaixo zegoenean eztarria urratuta, erakargarriagoa egiten zitzaiela entzulei bere abestiak, ez? Eta orduan erabakitzen zuen behin sendatuta gaixotu egin behar zuela. Tardan joatzen zen bere lagunen mukizapiak lapurtzen eta horrela berriro gaixotzeko ahots urratuarekin abestu alizateko. Zarek puntxuz puntxu osatzen dituzten marrazki eixo ez digute erraiten zen. Eta mentxe gure txata izue badakizu zer iruditzen zaidan argarria oraintxe? Bota. Maian mikrofonak iriki eta hau entzutea. Isiltasuna. Zaratarik ez. Bai, ze nahi gabe egunotan estresatzen du jakiteak mikro bakoitza irikitzean zarata maila areagotzen doala gure kontakizunean eta Durango kazokan zarata dago, batez ere behin jendea sartzen dela, hori ere nabaritzen dago, izeko 10:05 arrankatu eta hortxe mikrofonak lasai irikita nahiko txukunea aritu gintezke, baina gero oso pendiente gomarra dago, mikroa jetxi igota hor zarata asko zegoelako, horrek ere sortzen du nolait, fuerte xamaritze egiteko beharra. Azokan barrena ere hori gertatzen da. Estandean ere ahotsa asko urratzen duzu, temperatura aldaketak eta hemen dena goxo. Hombre, bizizeate diote hemendik txatean, Bai, gorka bizi gara. Aupa eta gora Botafomeiroko olagarro tortilla aiama dauket ikaragarrizko gozea.
Uzet, pixkat, pentsu batean bizi izan garela egunotan. Bai. Zenbat kafe hartu dituzu? Gaur? Bai. Bi. Oso ondo. Bigarren kafea. Majo jandugu eta aldi behin tartean lan pixkat egin du. Eta ligatu, ze Gorkak dio, asko ligau dezue. Nik Gorka, gezurretan aritzeko intentziorik ere ez daukat. Bastante. Nik iazkoaren bikoitza. Iaz batez, eta Eta orten bi ez. aurten hori da. Da gozat esango dizuet, uste ligatziaren Durangoko azokan, bai dela, hainbat sortzaiek Gerediaga elkarteari helarazi dioten salmenten ez dakit, aje hori bezala, ez? Durangoko azokaren ostean nabari dela oraindik salmentak nolabait bizituta egoten direla eta eragin bat duela, ez 4-5 egun horietan baita geroago ere. Ba, uste ligatziarekin ere hau gertatzen dela. Gaur Instagraman txatak zutan dabiltza. Bai, Bai, hori ere esan dizazueket, gertatzen dela. Durangoko azokan ligatu egiten dela, baina Durangoko azokak sortzen duela ondoren gorako espazio bat ere. Horrosnosketa badago, Bai. Aritzalkubilak seguru, ez dakit, nik ez dakit Aritzalkubila ligatzen aritute den, ez dakit bikote monogamoa duen, ez dakit oso ondo zer egin duen alkubilak. Ez tekigu, eta ez da gokigu guri kontatzea hemen irratian, desde luego, alkubilak zer egin duen. Bueno, parranda egin duela konta ezakegu esaterako. Agian ez du alkubilak nahi gu kontatzea parranda egin duela azokan? Bueno, bere Instagramen kontatu du, publikoa da. Kontatu du baita ere pilota partida batean egon dela. Alkubila leku askotan egon da. Zesta punta zen, Atzo, enaiz zesta puntan konturatu. bai, Winter Series. Bueno, ba, Wow. Gorkak dio Tapia eta Leturiaren kamiseta bat erosi duela. Oso, no? Aitzea zen, txupa-txupsarena. Eta esan ezinen diska eta kamiseta. Kategorian bida, esan ezinek agurtu baitu egunon. Egunon, Janire. Janire zer duten gatuko gago saltzeko? Gaur ez dago gurraririk. Nik osango dut, Ez dago Janireriko besan da. Hori da. Egunon gaztiak, hau pajea diote mendik. Dantza 18 nota jarri dute dantzan. Bueno, lenguan 7 eman ziguten, beraz, work in progress. Hobetzen. Hobetzen ari gara? Hasi naiz hobetzen dantzari. Goiuri? Asko maite zaitu. Goiuri ez izarandia entzuleok, hau kontatzeko duguna, Goiuri ez izarandia, buntu. Ba, aizue, Maiteuten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa ere, baina Maiteut oso berezi bat daukagu, gure entzule finenetakoa den Gorka Santestebanek esan digulako goizean. Aizue, nik nahi dut alako Maiteut batzuekin elkarbanatu, ze, entzutea nahi dut, eta esan dugu, ados, gure entzulekin. Elkarbanatuko dugu Gorka Santestebanen Maiteduta eta hausnarketa espazioa. Gorka Santesteban Kulturzaz plataformako arduraduna ere bada, eta azken urteetan Durangoko azokara, esango dugu eduki sortzaile eta plataformako arduradun bezala heltzen da, eta antzi biltzen da hainbat eta hainbat sortzailekin, eta hau kontatu dugu. Kaixo, egunon ekipo, egunon. Bueno, asteartea eta zubia pasada eta Durangoko azoka ere eta ni hausnarketa asko ditut. Batetik hori oso ondo pasaet, egitea da egun kazetorentzako eta hor gekenduentzako egun gorra dira. Ez bakarrik guretzako, bertakako langintzako, estanetan egoten dinentzako. Baina oso pozik nago emaitzarkin. Zan berra dauket polita da grabatzea, baina editazio lana gorra da. Eta, egun hauetan pizkarka jugo naiz elkarrizketako jekigotzen. Gaur jadauzue korrontzi latzen eta mediaren korrontzi maider esan ezin eta maiderren elkarrizketak, eta latzenekoak ere bai, eta gaur Julen Alonso eta Nil taldeari egindakoak, eta horregunetan Izu Osazia, Mugan, eta Ander Murillo egindako elkarrizketak izango duzue. Baina nik aipatuko nuke, latzen elkarrizketa egitean niretzako izan da Kriston Ametsa.
eta hemen eskerra beraiei, eskerrak ere pua bat oparritzagatik, eta hoize, niretzako oso gogorra izan zen. Ez nuen pentsatzen dizalorauta egon nintzelaino, bai? Eta, bueno, nik uste, asko ikasi dut urrengo urteako, beste modu batea jun, hotela bat hartu, deskantzatu, eta hori dauken guztiarekin. Jende asko ikusiet, ezaguna ere bai, eta hoize. Sortu da nahi, solako proiektu hasi, eta hoize. Eta azkenako, mezu txiki bat mirari taldentzako, larumaten 5 aldiz pasarintzen beraien estanetik, eta nik uste ja ezaguna naiz beren guruan. Bueno, musaldi bat, eta animo zuentzako aio. Hortxe Gorka Santestebanen mezua, osnoketa bekin geratuko gara. Autobombotik ere bai, Ostra, bai. Eta noizko, eta ondo, Gorka, ondo. Bai, maite dut lazoa daraman autobomboa. Hori da. Erruzari du ikusten ez dena ez da existitzen, da ikusten dena. Julen Goikoetxe Arbegozo, zein da zure maite duta? Bueno, ezinbestean gaurkoan Durangorekin lotutakoak behar du izanez, eta egun hauetan ere gure hartan aipatu dugu, lan desente egitea tokatu zaigula, ez da bakarrik edukiak lantzea, geroan gauzak montatu egin behar dira, prestatu egin behar dira, teknologiak batzutan jokaldi eskaxamarrak ere egiten dizkigu, egoera eskaxamarrak kudatu behar izaten da, baina horrez haratago, han jende asko izaten gara, kazetari bezala, komunikazioaren alorrean edo lanean, eta azken 2 urteetan tokatu zaigu, Durangoko azokako antolakuntzako, komunikazio bulegoaren alboan egotea, antxe landakoko balkoi horietako batean, eta maite dut, batez ere, ez dakit gertutasunagatik edo egunean zer askotan ikusi izan garelako, bertako komunikazio taldearekin sortu den harreman hori, txantxetan esaten genien, urten entrevista bat zortzi gutela, azkenerako libratu genituen, baina atzo bukaeran, bain gure gauza jasota bagindoa zenean, eskailerak etxita sarrera nagusiaren inguruan topatu ginen, eta ari ziren begira nola, jende ari zen, behin azoka etxita, azoka sarreran zeuden azokako logotipoak, estan erakusmaien planoak eta etxera eramaten ari zen, poster bezala, oroitzaben bezala, da hori begira ari ziren, eta azken agur bat eman genion elkarri, eta beraiek esan zen, datorren urtean ere ikusten garen, eta hori maite dut polita, sortu den giro hori beraiekin, ez dakit esan duguna, gertutasuna, elkarren ondoan egoten gara 4-5 egunez, eta azken 2 urteetan sortu den harreman hori maite dut. Pentsa nolakoa den harremana eta hurbiltasuna, atzo momentu batean beraiek lanez lepo zebiltzala eta euren bulegotxo hori ezin inor kubritu, eta erdi brometan erdi serio esan ziguten, norbaitek zerbait behar baduia zuek atenditu. Alax izan zen. Erdi brometan eta erdi serio zen, norbait akreditazio biletorri balitz emango nioken. Jende etorri geratu izan du da gure mailan, esan ez bezala, izu hemen akreditazioak, eta ez barruan. Bai. Goiuri ez egizarandia. Zer? Zein da zure maite duta? Nere maite duta da nere buruari gezurrak esatea. Ara. Epo. Bai. Uste nuen beste hori hori. Ez, nere buruari gezurrak esatea lasaiago bizitzeko, adibidez. Kontatu dizuegu, Siadekoren inkestak diola, badagoela eguneko altu bat, liburuak soilik Durangoko azokan erosten dituela. Eta gero urte guztian zehar, ez duela liburu gehiago erosten. Eta pentsatu dut, ze pena ematen didan datu honek niri liburuak asko gustatzen zaizkidalako, maite dudalako literatura, eta urtean zer ere erosten ditudalako liburuak. Eta orduan erabaki dut, Goiuri, ez azerretu, ez jarri triste datu honekin, asmatu gezur bat. Eta orduan pentsatu dut, jendeak ez duela urtean zehar libururik erosten, liburutegiko txartela dutelako, eta liburutegian liburuak hartzen dituztelako, eta jendeak irakurtzen duela urtean zehar, baina liburutegiko txartelarekin. Eta orduan, Durangoko azokan erosten dituzela liburuak, idazlei nolabait babesa eskaintzeko, ez? Askok diskoekin egiten dugun bezala, nik diskorik urtean zehar ez dute erosten, ez... Oso autogezur hona dio Arkakusok. Hori da, oso ondo, hori da kontua. Zer esaten ari nintzen?
Ez duzula diskorik erosten urtean zehar. Eskerrik asko. Liburutegian Ez, diskoena. Ez dudala diskoekin. diskorik erosten urtean zer, ez dudalako disko irakurgailurik, baina Durangoko azokan diskoren bat erosten dudala, soilik nolabait nire babesa erakustearren sortzaile musikari horri ez da. Eta orduan pentsatu nahi dut, hori da nik nire buruari esan diodan gezurra, Ziadekoren hitzetan soilik liburuak Durangoko azokan erakusten dituzen horiek, horregatik erosi dituzela, babesa erakusteko idazlei, eta urtean zer, asko irakurtzen dutela, baina liburutegiko txartelarekin zer iruditzen zaizua. Bueno, ondo. Azkenean horbera lasaiago geratze baldin badak gezur txiki bat izan da ere, ba ondo, Goiuri. Nire lagun Julen Goikotxe Arbegozok, esango luken bezala, zalantza izpirik gabe. Ara? Zalantza izpirik gabe. Hori oso zure Bai. esamoldea da. Bai. Zuek ez diozuen gezurra esaten zuen buru egin, Egunero. Banoski. hori ba. Goizen izpion begiratuta, guaposko ikusten zaizu. Atzo esan nien azkenekoa. Zer Esan nuen esan? bihargo izan perfectamente ongo ez da gezurra zen, banekien. Ez ditzela ondo ongo, baina... Nik goizean helburua izan diot begizuluak esnatu berriarenak zirela, gero segituan hiru begizulo bat bestearen gainean eukitze hori unifikatuko zela, eta bintzat begizulo bakarraren itxura hartuko zuela, eta ikusten ari ez kamaran gezurra zela. Baina, bai, autogezurren aldarrikapena egin dezagun. Eta, Juri, nolabait, zure autogezur horretan nik uste dut badagoela zerbait egitik eta zerbait gezurretik. Egongo dela jendea urtean zer ez duen erosten benetan liburutegian hartzen dituelako, eta egongo dela jendea akaso ez. Beraz, da autogezur, bueno, erdi egiazkoa, egitik zerbait baduena. Izan lezakeena. Baliteke, Pentsatu nahi dugula baduela. baliteke. Nik maite dut Durangoko azokan gogoratzen den jende hori duela 4 urte jertxe bat zor dizula. Eta atzo Maria Saldaña, Janire Arantzaberen lagunak, nire laguna ere esango dute, baina Janire Arantzaberen kuadriakoak, ekarri zidan Xifa elkartearen jertxe hau. Duela 4 urte Durangoko azokan arkupetan saltzen ari zirela idatzi nuen instatik. Aizu, azokan nago erotu beharrean, baina hartu jazu ekisele bat eta egingo izu bizuma, eta nahi dute Xifa elkartearen jertxe hori izan. 4 urte beranduago, atzo non etorri den Maria Saldaña 15 saiakera egin ostean, antxe, gure estandera, poltsatxo batekin eta segitan konturatu nintzen, ara, Xifa elkartearen jertxea. Eta Xifa elkartea ezagutzen ez duzuen ontzako, osasun kooperazio proiektu bada Saharako errefuxiatuen kanpalekuetan, eta, hortxe egiten dute diru bilketa eta lana, gerora, kanpalekuetara joan, bertara formakuntzak emateko, bertan behar diren sendagai, material sanitario eta bestelakoak egiteko, eta euren kontua jarra izakezu Instagramen, euren berri izateko, baina nik jertxe honekin, gustora egingo dute bizitza. Osando. Badut beste maite dut bat. Bota? Ez dakit, nire buruari harriak botatzea den, baina aitortu behar dizuet nik Durangoko azoka honetan ikasi dudala etxeatariko felpudoari zerria esaten zaiola. Nik ere bai, eta uste dut jende askok. Bai, nik ere bai, eta igual inoiz entzun izan banu, pentsatuko nuke norbait arizitzai dela esaten aspirola pasabar niola. Bai, kontua da, Gorka Urbizuk, agian Durangoko azokatik pasa ezten jendearentzat, Gorka Urbizuk saltzen zuela etxeatarirako felpudoa, hau da, etxeatarirako zerria. Eta, hortxe diseinu batekin, etxe bat jartzen zuen, eta, sekulako arrakasta izan omen du. Eta, hor, enteratu naizni, zerria izena duela. Lanpas ere izena du, baina zerria hitza erabili du Gorka Urbizuk eta bere lantaldeak, eta haizu banik ez nekien, eta hemendik aurrera badakit, produktu horrek, alfombra horrek, zerria izena duela. Ez nekien lehioa janela zenik. Hori ere bai. Eta Janela lizentzia bat da edo... Portugesez. Hori da, beste hizkuntzatik hartutako... Badaukazu horrela mailegua, Juri, zerri bat erosi izanaren lagun potentzialki erosle izan den norbait, pentsatzen duzu norbaitek laster bere etxera joan demazara izan dezakeela etxe bat jartzen duen zerri hori, etxeatarian? Etortzen zaizu burura? Anekdota bat kontatuko dizut. Esan. Nere lehenguzu unai gaztelumendik kontatu zidan aurreko batean, ezakit ez naiz oroitzen ze kontzertutan, zeinen kontzertua zen, baino anagertu omentzen Ander Malbadi zerri batekin.
besazpian. Eta beste norbaitek pentsatu zuela. Oi malbadi da, zeiten du kontzertu batean esterilla batekin. Zertarako ekarri du esterilla Ander Malbadik kontzertu honetara. Eta etzen esterilla. Zen Gorka Urbizuren zerria erosi zuela. Eta firmatzen nahi zuen. Ez, zuela besapean zuela, zekaro, hori ere, liburu bat erosten duzu Durangoko azokan, eta gero, boltxan sartu dezakezu, eraman dezakezu eskuetan, zerria eramateko pixkat osoagoa da. Beraz, hemen sekretu guztia kontatuta, agian aserretu egingo da Ander Malbadi enteratzen balin bada kontatu egin dugula, baina badakit Ander Malbadik erosi duela etxerako zerria. Eta gero, jende asko erosiko zuen, ze agortu egin ziren, bukatu egin ziren. Zango nuke, izue, hori ere bada ez, Durangok sormena behar duenaren seinale bat, eta askotan, pentsatu egin behar dela, nondik ez ustean harrapatu jendea, publikoa, eta holako, kasu honetan, harrapatu dute jendearen interesa zerriarekin. Eta bigarren kafea streaming bidez ikusten ari zaretenok, orain atetik sartu den gizon hau, eta kamararen pare-parean dagoena trapitxoan dabilela dirudien gizon hau, gure lankide Imanol da, eta guretzat kafea ekartzen ari da, baina irudian, benetan Imanol, beldurra ematen duzu, badirudizu, zeru ahoaken pertsonaia gaizkileren bat. Imanol González Gurrutxaga, egunon. Kaixo, egunon. Imanolek, igual dauka denon artean itxura honena, Nik beti. 2 egun dara matza, erdi hilik. Bai. Baina... Esan barrauket, Iñigok eskatu itela kafeaz behantzako, gunaiz banan galdetzen mundu guztia, zerbait behartzen duten, eta aztu zaiten kafeak hartzea izan da Iñigona. Eta utxau, zein zen, Julenena? Utxau zen Julenena, Julene guain daukan ere kafesnea, eta nik gelditu nez gabe. Baina lasai. Hau, esan diat, ni berdintzitzaitela. Bai, berdintzaizun bat, o beste. Uste nun, beste bat ere bat zehola. Ez, lasai. Moldatzen naiz. Bueno, goiuriko laka badoka. Ez que, argak oso kaldetu dutxatean, Imanolek ekarri dizue droga, baina non dago goiuriren txokolatea. Ekarri du. Bueno, horrek berresten du Imanol itxuraz. Lauetan itxura honena daukana dela, baina buruz ez da bilela besteok bezain bixi, Zalantza izpirik, Ondo, Imanol, ondo. Entzuleok, Imanol, zu nahi duzunean esiri gurekin, hemen Durangoko azokara begira jarriko gara, egingo ditu laburpenak eta bestelakoak, eta... Ez zuen asko behar, ez zuen asko behar, kafea botatzeko. Liburuak! Hala, segi zuek gauza konpontzera Julen eta Bioke geratuko gara hemen pulamentu egiten. Tira, Durangoko azokaren errepaso egingo dugu entzuleok, askok eta askok izango duzu pixka bat buruan, egun hauetan gertatu diren guztiak jarraitzeko aukera ez duzuela izan. Jaiegunak izan dira, batzuk Durangoko azokara bidean entzun gaituzue, beste batzuk azokan bertan ezin entzun. Badakigu, tira, izan dituzuela, nolabait bestelako planak, batzuk kanpoan izango zineten, auskalo. Beraz, guk momentutxo batzuk behintzat berreskuratuko ditugu gaurkoan, baina jakin, naiz.eus atarian baduzuela Durangoko azokaren, emisionen notizia ekin batera, eta gure YouTube kanaletan eguneroko saioa, bideoz osatu dugun saio hori, eta momentutxo batzuk ikarriko dizkizuegu esaterako, ate irekiera lehenengo egunean, antxe bializidaten Goiure eta Julenek, eta esan zidaten, kontatu ze gertatzen den ate irikitzerakoan. Taratan eta euren oiuetan eren abari da, ilusioa, esan da bezala, lehenengo estan dau gertatzen ari da, zein da zuen asmoa gaur, baduzue begiz jota zerbait, pixkat ikusten joan eta ea zer? Dana ikusi, azoka ikusi eta esperientzia bizi. Gudoko gomen gure nobedadea, Xirribit, ikuin musikatua, Euskal Barroak entzemblena, eta Juan Cruz Zigera bideen hitzekin eta bar. Eta alaxe, gure lana pixkateak ustea. Gauza berri batzuk baditugu hemen, ondarrauaken biniloa, liburua ere atera dute, hor badakagu. Pentsatu nuen 50 urte betetze horrek, bazuela zerbaitola borobila eta horregatik diskoaren kaleratzea. Bai, guk bagento zen ona, zu eskutik helduta eramateko bezala. Bai, hori da ez derako nitaz fiatzen eta ongi egiten du. Poliki kamararekin iristen saiatuko gara. Iban, ondo altzara? Ondo, oso ondo, ikain. Erosle posizioan ikusten zaitu? Ez, irakasle formatuan gaur. Irakasle formatuan etorri zara? Laister gure bueltan izango gara, gure hainbat lagunekin aritzera. Hoexek harrapatu genituen protagonizetako batzuk, hortxe gure mikrofono inalambrikoarekin eta gure kamera inalambrikoarekin, baina bestelako protagonista asko ere gure setean izan ziren.
tartean, asko maite dugun Ruper Ordorika. Eta galdetu genion, ealako kontraesanik sortzen zion Durangoko azokak badakizue, badela espazio bat nun indarrasko uzten duen sortzaileak, baden espazio bat nun salmentak eta dirua lortzea tegina izaten dela helburu eta horrek alako kontraesanik edo sortzen zion, baina uste du Ruperrek nahiko garbi duela azoka zertarako den eta beharrezkoa dela. Esan beharrik ez dago hau guztiz beharrezkoa dela gure bizimodua esan behar nuen, eta nire kasuan baditute joan etorriak, gaur entzun dut 60 urte hurrena dela. Nik uste lehen urtean hemen nintzala, autostopez etorri eta Gasteizik, Elizako atarian egiten zen. Orduan, eta guretzako zen meka moduko bat, etorri beharreko zen, eta pentsatu gaur egun ez da errez pentsatzen ahal, baina euskal liburu asko eta asko ezin ziren beste inon aurkitu, ez da? Eta nietzako urte luzeetan ona etortzia zen liburu horiek eskuratu alizatea batzuk oso importantea gertatu dienak nietzako. Baina gero norbe hasten denean diskoak ateatzen da, merkatuan sartzen denean, gero eta zailagoa zen ona agertzia. Ezagun pilo bat, ezakit pixkat, nahaztu nintzen hortan da. Orain, egia esan erdi, egin beharreko gauzetara etortzen naiz, baina hau guztiz beharrezkoa dugu erakuste deio hau. Badu zerbait Ruper Ordorikak 79 urterekin kontatzeko, ni egon nintzen lehenengo edizio hartan, 9 urterekin, autostopean, hementxe daukat nire azken diskoa, ez dakit buruzen bagarrena duen Ruperrek, eta ari esaten nion bezala, publiko gaztearekin konektatzeko. Eta uste dut gainera Ruperrek konektatzen duela publiko gaztearekin ez soilik guraso transmisioaren ikuspegitik. Alegia, bai, gurasoek Benito entzuten zuten kotxean, eta nik Benito entzuten egin ditut 1000 bidaia, eta Benito hortik daukat, eta gero Benito maita dezaket, ez? Niztu Ruperren kasuan asko iristen direla Ruperrengan, norabait, beste dozer gauzat eskubrituko lukeenak bezala. Eta bada hor zerbait bere izakeran, bere euskal rockeroaren traza horretan, bere nortasunean ez da gizar den. Bai, beti izan du Ruperrek, zuk esan duzu ez, uste du ditza hori dela rockero, ez dakit, rocketik izan du, gero egia da azken urteetan akaso beste soinu batzuetara ere gehiago hurbildu dela, aurrekoan berarekin elkarrizketa egiterakoan edo aipatzen genuen ez, oso Ruper dela azken disko hau ere, eta uste dut oso Ruper izaera hori izan dela, edo nortasun hori izan dela egin batean behintzat, jendea ere Ruperrekin konektatzera eraman duenak, ohiko rock soinu horretatik haratago joan delako, eta uste dut, oso Ruper izate horretaz aparte, haize freskoa ere badela, eta uste dut, horrek ere baduela gaitasun hori, jende gaztearekin konektatu alizateko. Oieri, zuk Ruper maite duzu? Noski baietz. Eta zuki, Manuel? Nik uste galdera ez tala momentu enten, Ruper maite dugun, baizik eta nei maite dia zuen. Guendik onartzen dia zuen hemen egotea. Sortu dezun sarraskiarekin. Baina, petxatzen nintzen, utzi zuetela kafe usai. Goiurik maite duenarekin kafea? Nire Durangoko azokan erosetako liburuak zikindu dizkidazu, egia da, batekin ez dela ezer gertatzen, ze bat da Iban Garroren liburua eta azalean kafea agertzen da. Eta orduan, orain, kafe tantak edukitza liburuak, badirudi autoestetiko bat dela. Edo Javier Muguruzaren liburu ala kafea kantuari egin diozu laulako omenaldi bat. Bai, hori bai. Eta bandiot, heldutasuna baita, itxuran, zarrako ematea, historioa aukitzea, ez horregatik denagatik. Ez dizut barkatuko. Entzuleok, protagonistak gehiago izan genituen gurean, eta Ruperri galdetu genion kontraesanengatik, edo azokan egoteak suposatzen zuenagatik. Olaintziarterekin galdera gehiago emozioen bidetik plazaratu genuen, badakigulako Olaintziartek inoiz aitortu duela, Durangoko azokak gogor jotzen duela, eta Durangoko azoka pixu ere egiten zaiola. Horrexegatik, Olaiak aurten erabaki konkretu bat hartu du, eta azokan bere esposizioa eta bere denbora, neurtu egin du. Bueno, eske jartzen zara, zuk hain zure gelan eta zure jendeakin edo zure libretekin eta ordenadorekin egin dituzun gauzak aurkezten modu erabat zabal batean, ez? Eta hortxe zaudezu eta zure lana eta hori da pila bat irekitzea. Eta egunean egoten baldin bazara hainbertze ordu, niri behintzat hor egoteko privilegioa kontutan izanik ere, produzitzen ditolako
neke edo desgaste emozional bat, zeren zaude irekia egun osoa, eta berriz, eta esposizio maila hori niri kostatzen zait. Horregatik aurten adibidez hartu dute erabakia gongo naizela gaur bai, eta akaso bihar goiz partean akaso baita ere, baino ez naizela gehiago egonen, lagun batzuk egonen dire, eta bar, baino, koseiatzeko tamaino hartzen baita ere. Bueno, tamaino hartu hartzaio Durangoko azokari, eta norberak hartzen dio bere tamaina, ez da lehenengoa entzuten duguna, Durangoko esposizioak nekatu edo pixkate gogorre jotzen diola. Esango nuke askotan entzuten dugun zerbait dela bateria soziala agortuta eukitzearen kontzeptu hori, ez? Goiuri, hainbeste ordu sinatzen jendearekin irrifartxu, zure honena ematen, badelako zure publikoa, eta maite duzulako ziurrenik, hor banan etortzen den pertsona horietako bakoitza, baina era berean zure energia emozionala eta zure bateria soziala dijoazela pixka pikutara. Nik ezingo nuke argazki kopuruarekin. Oda, ez dakitzen bat segunduro, irrifarre egin ez ezagun baten mugikorrera begira, eta esan, venga, beste argazki bat, bai, nahi duzu, eta goizeko 10:00 hasi eta arratsaldeko 8:00 arte irrifartxu argazkietan ateratzen, gainera, gero argazki asko ez dituz ikusiko, baina beste asko bai saretan jarriko dituzte zure zaleek, zure entzuleek, eta hor ikusiko duzu, neke aurpegia batetik, agobioa bestetik, baina zu hortzaude argazkietan, nik ezingo nuke horrekin, eta uste dut zaila dela, eta olaiak esaten zuena, benetan eskuzabaltasun bat eskatzen duela, ez? Eta zuretzat da, nire artista gustokoena da pertsona bakarra, baino pertsona hori da jende askoren artista gustokoena. Eta zuretzat argazki bada, baina pertsona horrentzat 220. Argazkia da, eta nik ez dakit alko nuken. Hemen galdera bat bota digu Arkakusok, bigoz esan dizkigu bat, ikaragezko klip atera duela Twitch TV-n, imagina ezaket zein dan, Arkakuso, albaduzu... Kafearena? Pentsatzen dut. Albaduzu link hori mesedez, albadiguzu bidali beste bide normalagoetatik, gure txatean irakurri bai, baina ez daukagu aukera kopiatu eta pegatzeko edo klik egiteko zure linkaren, zure lotura horren gainean. Eta Arkakusok galdera egin digu, zer uste duzu Durangoko azokan gaztelera utxean dauden lanak egotearen inguruan? Nik oso argi daukat eta Durangoko azokaren baitan gero zerbait hartzen ari ginela, ez dut gogoan zeinekin komentatu nuen, baina zuetako batzuekin bai, harrituta nengoela, erkontua da, Durangoko azokan erakusmaiak daude, eta erakusmai horretarako orokorrean lona bat, mixe bat, maindire bat, zerbait prestatzen duzu, atzean zure izena jartzeko, ez? Ze ematen dizute erakusmaia, utxutxik eta zuk altondu dezakezu nahi duzun bezala agian ikusiko zenuten argazkietan, sunek adibidez ispilu mordoa zeuzkala jarrita, bengok bazuela neoizko argiteria, aukera desberdinak daude zuk zure estante edo erakusmaia atontzeko, eta askok egiten dutena da, lona bat, ez? Eta diseinatzen duzu, idazlaren argazkiarekin eta marrazki batekin, eta listo, ez? Baina neurrira egin behar duzu, ze neurri zehatz batzuk ditu erakusmaiak, eta gainera baditu horrelako barroteak, edo ez dakit nola esan, eta orduan zulotxoak egin behar dizkiozu. Ni oso harritutak geratu nintzen ikusi nuenean, idazle batek Durangoko azokarako propio egindako lona bat gaztelera utxean zegoela. Eta pentsatu nuen. Gauza bada, zuk zure liburua gaztelaniaz dago, eta hemen ekarri duzu, ze Euskal Herrian girotuta dago, eta hori ere bada baldintzetako bat, ez? Ez balin badago euskeraz behintzat lotura izatea Euskal Herriarekin, eta hemen bazuden liburu batzuk irizpide hori betetzen zutenak, baina behintzat lona, ez? Ikusita Durangoko azokarako espreski egin duzula, zergatik ez duzu lona euskeraz egin. Naiz eta zure liburuak gaztelania zegoen eta ikusi nuen, eta izena bizenekin esango dut, adibidez, Aizea Lopezen lona. Aizea Lopez, la nueva reina del thriller vasco. Eta Aizea Lopezek saltzen zituen gaztelaniaz bere getxon girotutako misteriozko trilogia bat, eta bazuen uste dut euskerazko aurrentzako liburu bat, edo iruditu zitzaidan, baina, lona egin duzu espreski Durangorako. Zergatik ez jarri Aizea Lopez Euskal thrilleraren erregin berria, erregina. Zergatik gaztelaneaz.
Eta zergatik Aizea Lopezi ez dio inork esan bere lantaldean, ze pentsatzen dut lantalde bat dagoela. Ze uste dut argitaletxe baten azela estan hori. Argitaletxe horretan ez zaio inorri bururatu lona hori beste modu batera egin zitekeela. Ez dakit, Eta gainera norbait pentsatuko dez, eske beste Salamankako liburu azokatik erreziklatu dugu. Ja, oso ondo, barkaiazue, Durangoko azokat dirua egiteko dago, baina lona baten impresioak laro euro balio ditu, eta akaso inbertitu behar dira, zauden tokian zaudela dakizula irudikatzeko behintzat. Niretzako hau kriston meloia da, ez da meloi, nik oso garbi daukat. Nire ustez ez lukete egon beharko, baina hau nire iritzia besterik ez da, eta iritzi asko dauzkat, askotan, entzun nahiko ez dituzuenak, beraz, nik uste dut ezetz, musikarekin ere gertatzen da, hor porozentaia bat markatzen da, abestien kopuruarekin, gero abestien kopuru horiek betetzen ez direnean izenburuarekin konpensatzen dira, musika instrumentalaren kasuan hor geratzen da limbo batean, ez dakit, nik uste dute behar duela izan nolabait azokak estuagoa hizkuntzarekin, baina literaturaren kasuan, liburuekin egiten da, diskoekin egiten da, markatzen da euskara minimo bat diskoetan Durangon egon alizateko, eta berez literaturarekin, Euskal Herriaren tematikaren ingurumari horretan egotea da baldintza. Eta horrek ere, baldintza guztia bezala lausotasunaren esparruan badu bere tokia, eta pentsatzen dut sartzen zaizkigula Durangoko azokan, Euskal Herriarekin oso zeharka eta oso ala moduz harremana eta lotura duten liburuak. Ez dakit, baina osnarketa gehiago datozkit, Eta Aizea aipatu dut, baina uste dut etzela bakarra, eta... Ez, seguro ez. Baina ora burura, benetan oinez landakotik nenbilela, horrela, atentzio eman zidanetako bat, zen, ze handia zen, diseinua handia zen, eta gaztelene hotxan, harrituta egia zen. Euskeraz urteak eta urteak kantatzen dabiltzan taldeak, baina estanean euren artean espainol batuan entzuten dituzunak. Eta hau ez da azokak mugatu dezakeen zerbait noski. Hau da, niretzate itxusia den zerbait besterik gabe ez. Gauza asko gertatzen dira Durangon erabat gustoko ez ditugunak, hori horrela da, eta hauek dira adibide batzuk, nik uste dut merchandisinarekin ere pixka bat eskua joan zaigula, eta askotan arropa bendak diruditela estandek, eta ez diskoak saltzeko espazioak, eta naiz eta jakin, diskoek gaur egun konsumo ikuspegitik mugatzuk dituztela, eta jendeak erosten duela diskoa askotan goiurik aipatu bezala, ez? Nik neuk ere CD irakurtzeko gaiurik ez daukat oraintxe, irratira ekarri nuen neukan bakarra, eta mentxe daukagu, baina bai biniloak entzuteko, eta horrekin moldatzen naiz ez, baina badagoela jendea, diskoa bera erostea nahiko alperrik zaiona, eta horrematen diozula aukera bat konsumitzaileari babesa adierazteko. Beraz nik, uste dut, bai mertxanak behar duela egon, baina ez dakit 17 arropa mota galtzerrietatik hasi eta kuleroetaraino, kamiseta, bufanda, zerri, jertxe, haizeetako fular, zapi, nezeser, makillajeset. Eta gero uste dut asko baita ere jendeak egiten duena. Makillajeseta? Zeinek zauka makillajeseta? Ez, hau opari bat izan zen, ez dut uste makillajeseta salgai zegoenik, baina gauza esango izut bururatzen zait nork izan duen antzeko zerbait eta nork izan lezakeen etorkizunean esaterako. Baina ez da egon. Ez dut uste. Nezeserroietan beste zerbait zegoenik ez dakit. Nezeserrak bai ikusi ditut asko. Baina ez dakit. Zerbait izan zen Julen? Baina ez du egin zait. Konturatu nahi zorpegian ikusi dizut. Zuek zein bota ez dute faltan Durangongo azoka hontan? Ze sortzaile, ze idazle, ze... Nik gaur daukat, Ni faltan bota. Mikel Pagadi. Otzi Mikel Pagadiri? Estanaren bestaldean zai, jendeak bere libura sinetzeko eskatzeko. Egia da, beste disfrutatu genuela bisita liburuarekin. Bai. Uste dut gainera, salduenetarikoa izan zela, gero batzuetan aipatzen dituzte, ez dakit zei irizpidenen arabera, ze iruditu zait urte batzuetan esaten dutela zein izan den liburu salduena, eta beste urte batzuetan ez dutela esan, eta irudipena daukat, pasaden urtean bai aipatu zutela Pagadiren liburua izan zela salduenetako bat,
eta oso ondo pasa genuen, baina tira denbora eman behar diogu. Agian datorren azokarako zerbait ekarriko digu. Bueno, ez dakit, utxuneak aipatuta, nik uste ez ja autopertsonaletik, baizik eta azokan utxune nabari bat jendearen aurreikuspenetan izan dela peio reparaz ez dela egon. Zetakek erakusmaia eduki duela, baino peio bera ez dela egon. Eta nik uste dut askoren harridurarako izan dela hori, ezta? Eta hor, hor utxune bat, pentsatzen dut beste askorentzat ere arraroa izan dela azkeneko urteetako azoka kontuan hartzen baditugu bulegorik gabeko azoka bat, ez? Bulego etzen joan, eta ezakit, ni ez naiz bereziki jarraitzaia, baina beste urteetan izaten dituzte hilara luzeak, eta, horrela burura etortzen zaizkidanak. Mengorkak esan digu, faltan bota duela Entol Sarmiento ez egotea. Orka? Nola? Orka, izan da azokan hilararik luzeenak izan dituen estana? Claro, esaldi horrela irakurrita zalantza sortzen zait, faltan bota duena, ez ote den, ez egotea. Alegia hori da, ez duela ETS faltan bota, baizik eta faltan bota duela ETS-eren ausentzia. Ni faltan bota dut Entol Sarmiento ez egotea, dio. Hori baldin bada zentzua ondo, baina bestela Gorka... Egon bazeuden, eta gainera hilara luzeenak haiek izango zituzen ziurrenik. Eta faltan bota hotela hartzea. Gauzat esango izu, Gorka. Hotelarena trampa bat ere bada, Nik ezagite etxera buelta eginda ere ez dute genuken gehiago deskantzatuko. Gutxiago bizi, hori bai. Eta nik berriro diot, eta hau ez da erabat brometan esaten dudan zerbait. Kazetari bezala, gu azokaren inguru horietan egotea ere, garrantzitsua dela, gauz asko jakiten direla, harremanak sortzen direla, parranda kontakizunak egin ditzakegula, esan diezazuek edala nor egontzen dantzan herrikon, eran egun be gauean, gauzaiek garrantzitsuak direla, baina atxeden hartu, nik ez da egite etxera bueltan ez ote genuken gehiago hartuko. Nola ba, agian zuk bai, baina nik ez dut irudikatzen ere burua, egin irratsaioa, atera edukiak sareetarako, batzuetan webgunerako, hartu kotxea, bueltatu zure etxera, hasi urrengo eguneko gidoia idazten, liburuak irakurtzen, edo diskoak entzuten. Egin lo, urrengo goizan abitu berriro auto hartuta, Durangora prestatzeko gauzak. Nik erantzungo izun nola goiuri. Bidean igarotzen den ordu bete alde batera eta bestera, ez dira ordu bete, 50 minutu, dira ordu eta 40, 2 ordutara borobilduta. Palentinon zerbezak hartzen igaroko ez genituzken 2 orduak desplazamendurako. Bale, urrengo urtean... Beste gauza bada, politagoa ote den Durangoko azoka bertan geratuta. Baina atxeden hartu, nik zalantza ditut. Bueno, zalantzak ez, nahiko garbi daukat. Baina egon behar da. Hori bai, egon behar da. Garrantzitsua. Erromintxelaken nork erran eni irentzuten ari gara, eta, jarraituko dugu aurrera. Nik faltan nor bota dudan, egia esan? Nuk esango inor faltan bereziki bota dudanik, nahiko Durangoko azoka kompleto egin zait. Ode izen mitiko batzuk urtetan gurean izan ditugunak, ez ez dakit Mikel Urdangarina horten ez da egon, edo Einaute Elorrieta horten ez da egon. Gure ondoan Benito Lertxundiren diskoa salgai, eta bertan Gratxina Lertxundi zegoen, bertan Olatzu Gasti zegoen, bere diskoekin ere bai. Ulertzen dut Benito, dagoela, nazka eginda Durangoko azokan egoteko, baina horrelako jende igual faltan bota dugu. Olat Salvador egon da momenturen batean, baina nik ez dut berarekin, momentu batean kointzitunen hola agur batean. Olaia egun tapiko egon da, akaso jende hori pixkat bai faltan bota dut gehiago, baina berrio diot, ulertzen dut Olaiek aipatzen duena, norbere burua zaintze horretan, muga batzuk jartzearena. Niri atzora aipatu genuen, zuzenean eta interesgarrienetako agintzaidan ekimena bada oinatiko musika taldeen bezalakoa, ez? Herri batean baldin badago musikari arrobi desente eta talde desente baldin badaude, oso ideia ona iruditzen zait, horrela elkartu, estan bat jarri, eta guztien lanak bertan jartzeko aukera hori izatea, eta postuko nintzateke, datozen urteetan, herri gehiagotan, antzeko ekimenak martxan jarriko balituzte. Eta norbaitek aipatu zuen baita faltan sumatu zuela, agian Julen zu izan zinen, ez dakit, aipatuko dut eta gero esan zu izan zinen ala ez. Mai inguru bat edo benetako ekintza kolektibo bat streaming plataformen ingurukoa, Spotifyen ingurukoa. Egon da, eskendu musika Spotifyetik kanpaina, Durangoren aurretik esan nahi dut, baina agian bai
ekintzaren bat horrekin lotura estua zuena, edo mai inguru bat, solasaldi bat interesgarria litzake, ze kendu musika Spotifyetik eta 150 euskal artistatik gorak kendu dute. Musikariak Palestinarekin egitasmoaren baitan, bai? Deialdia entzuleek ere ez egiteko, baina gero begiratu genuen eta Deezer instalatu genuen, baina Deezerreko jabea ez dakit ezote den okerragoa. Eta berak ere sekulako loturak ditu Israeleko estatuarekin, eta orduan... Eta politika armamentistikoekin, eta... Eta orduan, zer egin horretan ez, geratu gabe Spotifytik musikak kendu dut, edo ez dut kendu horretan, baizik eta igual, ez dakit, mainguru bat, edo ariketa teoriko-praktiko bat, edo zerbait, hain justu gai horrekin lotura zuena, ez? Nik aipatu nuen, bai, eta hori da ez, ekintza zehaz bat edo hau egin behar, ez zen gehiago hori harridura puntua sortu zidala, iruditzen zitzaidalako, bazela plaza bat, bazela espazio bat, horri ikusgarritasuna ematea zegoena. Besterik gabe, Bai, eta ez da gertatu, eta uste dut horren inguruan hausnarketa interesgarriak atera daitezkela esaterako Badok atariaren zaintza ez, eta Badok atarian euskal musika dago, Durangoko azokak ez dakit aurten egin duen, zenik Spotify dagoeneko kendu nuen, baina uste dut beste urteatutan Durangoko azokaren playlist bat egoten zela Spotifyen, aurten Badok atarian dago, eta esan gurke ez dagoela Spotifyen. Ez dago Spotifyen. Sortzaile askok ez dugulako aukera Spotifyen zerrenda horretan egoteko, eta, sensibilidade hori egonda, eta Badok atariak planteatu du alako zerrenda bat, eta bertan dago, eta uste dut oso plataforma propiotzat euki genezakeen zerbait dela, eta kaso, ura defendatzeko, babesteko, igual euren software sistema hori pixkat modernizatzeko, aldatzeko bideak ere landu litezke, eta pixkat guztionago egin ardura hori, baina bai ez da egon, eta ados nago Juri, igual egon behartzuela, zezut diozun bezala, alternatiba bi hasi egituan, eta alternatiba batzuk ez dira onak izan, eta horrek sortzen du zailtasun gehigarri bat. Hausnarketa horiek egiten hasita, ziurrenik hartuko bagenitu Durangoko azokako 10 musikari salduenak, bakar batek ere ez du Spotify utzi Palestinako sarraskiaren aurkako mugimendu horretan. Hausnarketa pilo bat egin daitezke honen inguruan, eta inguru horretan goza interesgarriak atera zitezken. Akaso guri kazetari bezala ere badagokigu hausnarketa horiek egitea, eta mai inguru hori akaso gero horrek egin behar dugu. Bai. Hementxe gabiltzea, momentu batean, une batetik bestera, gure estudio zentralkin bat egiteko aukera daukagun, bertan azken ordukoa zuen gana ekartzeko entzuliok, eta jarraituko dugu Durangoko azokaren hausnarketa hauen bueltan. Baina ondo bat ditzuzue, Durangoko azokan askorentzat deskubrimendu izan den beste protagonista bat entzuteko aukera izango dugu, Juli, gainera gurean elkarrizketa akustikoa egiteko gonbidapena ere bota genion, eta Julik bere lehenengo disko aurkeztu zuen Durangon jende askorentzat ez ezagun harreman piloa egin ditu hegoaldeko taldeek. Ikusi genuen nola aritu zen solasean eta ederki moldatzen Kilimak taldeko kideekin, baina Juli kontatu zigun, bere euskaldun berria dela eta berarentzat oso erronka polita zela disko hau egitea. Gia esan euskaldun berri bat naiz eta euskara ikasten ari naiz ere, beraz oso konten naiz hemen izaitea nire euskara praktikatzeko eta jende ezagutzeko, eta biztan dena nire diskoa ezagutarazteko. Zenta nire lehen diskoa da, frantsesez eta euskaraz, eta oso posten naiz hori hemen izaitea, eta nire kantuekin. Duela 3 urte nire amatxi hil zen, beraz inspirazioa eman zidan hainitz, eta nire diskoa oso nostalgikoa da. Eta oroitzapenekin, aurtasun oroitzapenekin. Eta 3 urte luzea da, eta zaila zen niretzat, baina orain oso arro sentitzen naiz nire diskoarekin, eta espero dut kontzertuak emanen ditut orain kantuekin.
Ba, hause Julik kontatu ziguna, segituan esan da bezala azken ordukoaren bila egingo dugu salto, lankideak prest ditugunean, baina Juliz gain, ba, bestelakoak ere, bai, Durangoko azokako bigarren egunean, ba, Imano González Gurrutxaga eta biok egin genuen olako buelta, ba, jendearen harreman horiek ezagutzeko, esaterako Juli eta Kilimaken artekoa, bueno, ba, estandetan zeak gertatzen zen ikusteko, eta baita, batean eta barkabean bizkarrean dituzun horrelako sortzaileak ere harrapatzeko eta hauxe kontatu genizuen. Pixkanaka mugitzen saiatuko gara eta badozkegu hainbat eta hainbat estan. Dagoeneko lagun egiten ari diren jendea. Egia esan oso gustora etorri da hurbildu da jendea eta, bueno, lehenguan ondu ginen ume askorekin, ere onduzia gurekin hemen rato bat pasatzen eta oso gustora. Azkenean ez hau dituzu artista berriak, proposamen berriak eta azkenean hori da politena, azokan. Ezagutzea beste jendea, beste proiektuak, oaintxe gaude Julirekin, bere lehenengo diskoa dela eta pixka konpartitzen eta hortako gaude hemen. Eta oraintxe esan dit, zer galdetuko didazu? Ez dakit, baino jakin badaki zer galdetuko diodan eta da nola egiten den goizeko 6 arte parranda egin eta goizetik estandera iritsi eta horrelako aurpegi ona eukitzeko. Zerria, barkatu. Bia, ni konstiente nintzen gaur ireki behar nula, orduan ja gauan amaieran ura daten hasi nintzen. Eta hori da sekretua, ura dan. Bai hori da, nire bigarren aldia da hemen eta bigarren diska aurkezten aurten. Biziki pozik beti zuahemanak sortzen dira publikoekin eta hori da ikaragarria. Eta momentu biziki gozoak pasatzen ditugu. Azkenean ikustea jendeak entzute zaitula, helburu horrekin egite ditugu kantak ez eta ikustea polita. Potea zordeztu duen Julen, Goiuri, badakizu zer den saiatzea Durango eramaten eta artisten erdiek zor dizkidatela tragoak liadak egiten dizkidutelako? Atorri ikusi nun neomekekin besteitzak iban sortutzen nuela, pote bat irabatzeko. Osea, esan behar nituen. Kontatzen dira bi gauza asko gertatzen direla eta guk itena kontatzen dugula. Akaso isilik egongo bagina, sanogoa litzateke guztia? Eukitza gaur tartea jendearekin hitz egiteko. Kontzertu hontan hau, beste hontan hau, izaten ari da guretzat oso ederra, balidulako urtean laburpen bat bezala egiteko. Gozagarria da Durango, oraindik gaurko egun osoa eta biharkoa geratuko zaigu, baina entzuleok gogoratu eguerdiko ordubietan geldialdia egingo duela azokak, ordu erdiko geldialdia, Gazako, Palestinako sarraski hori salatzeko, beraz gogoan izan tarte horretan, salmenta guztiak eten, estan guztiak itxi, eta elkartasun unea biziko duela Durangoko azokak. Hori ere gertatu zen, entzuleok hementxe gara, estudioan bueltan, oso momentu unkigarria. Esango nuke Durangoko azokak utzi digun, ez dakite, zauritxo horietakoa, lehen ere sarreran aipatu dugu, hainbat poetek espresuki sortutako poemak, poeta palestinarren itzulpenak, denetarik entzun genuela, esan ez zinen nola zaintzen da irrifarra kantu horrekin amaitu zen, baina lehenengo minututik uste dutan oso sonkituta onginela. Bai, zalantzari gabe. Gogoan dute Jurgik iza pare-parean nuen eta begiak itxita ikusten nuen eguzkiak arpegian jotzen zigun denoi, bueno, bizkarrez zen jendeari, bizkarrez, baina eguzkiaren epeltasun horretan oso momentu berezi izan zela eta jendetza bildu zela, antxe tximiniaren alboan, ez, nolabait ahotsenea eta landakoren arteko espazio horretan, uste dute oso momentu berezi izan zela eta jaka ipatu dugu nahi nuen azpimarrau egin. Den argitzal, den atzalantza. Nere lekura laguna zazu, aizero batek belanduenean. Tirantzuleo, bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara, Iraia Kamara lankidean dugu eta Iraia Kamara, egunon? Egunon, diputatuen kongresuak hizkuntza koofizialen erabilera administrazio osoan zabaltzeko lege proposamena eztabaidatuko du gaur urteko azken osoko bilkuran. Ekimena ORC, EAJ, EH Bildu, Kompromis, BNG, MES per Mallorca eta Komunesko parlamentariek aurkeztu dute. Helburu argia da, katalanez, euskaraz edo galegoz idatzitako dokumentuak administrazio guztiek onartu alizatea itzulpenik eskatu gabe.
proposamenak justizia administrazioan ere aldaketak planteatzen ditu, besteak beste, langileek beren lurraldeko hizkuntzako ofiziala ezagutzen dutela egiaztatu behar izatea. Gabriel Rufián, ERC-ko bozeramaileak azaldu du, helburua dela anomalia argi bat konpontzea. Hizkuntza propioa duten lurraldetan herritarrek estatu erakundetan ezin izatea beren hizkuntza aritu. Ekimenak hezkuntzan ere eragina izango luke, oinarrizko hezkuntzan amaitzean, ikasle guztiek gaztelania zein hizkuntzako ofizialean baldin badute, gaitasun baliokidea izatea proposatzen du. Halaber, administrazio prozedura eta plataforma digital guztiak hizkuntza guztietan eskuragarri egotea eskatzen du eta hizkuntza irizpideak kontuan hartzea kontratazio eta lizitazio publikoetan. Hori gaurkoz esateko daukaguna. Eskerrik asko Ireia Kanbra, guerdiko 12etan informazio gehiago eskainiko dizuegu, hementxe bigarren kafean, hementxe naiz irratian barkatu, baina guk bigarren kafean oraindik Durangora begira jarraituko dugu tarte batean bada ere, eta atzoko beste protagonizetako bat, edo azken egunetako beste protagonizetako bat, Eitxirekin aritu zineten. Bai, berarekin aritzeko aukera izan genuen, berrera ikitzea aroa diskoa aurkeztu berri du, Eiderre etxean ostiralean ahotsenean kontzertua eskaini zuten, aipatu zigun nola, kontzertua zarratago ikuskizun modura planteatzen duen, eta interesgarria izan zen, nola aritu zenez, diskoa ekoizterako garaian, esaten ziola ekoizleari, gustatu zait, ez dakize artistaren bajoaren soinua, ez dakizerren sinte soinua, ez dakizerren bateri, ez dakizerren ahotsa, eta horrela, piezaka ekoizleari, bintzat, ideiak ematen zizkiola ez, nondik nora nahi zuen soinuaren bilakera hori izatea, eta bai, aipatu zuen, hausnarketa interesgarriak utzi zizkigun, diskoaren izenburuak ere, asko esaten duz, berrera ikitze aroa, berak aipatu zuen disko terapeutiko modu ere izan dela, eta Durango Azokaren inguruan aipatzen zuen, berarentzat, dela jende asko ezagutzeko modua, jende artista ezberdinekin harremanak egiteko aukera ematen dion zerbait, eta jada etorkizunari begira ere, hitz egin zigun, gogoratu, iaz Durangoko Azokan iragarri zigula, ez? Bazet horrela lehendabiziko disko hori. Itziar Ituño eta beste sortzaile Kurdistan dar batzuek egindako ekitaldiaren ostean, ordu txikitan topatu genuen Eitxi, bai. Eta hori aipatu zuen bazetorrela lehendabiziko diskoa, eta jada etorkizunari begira bigarren lan baten lehendabiziko zertzeladak ere, aipatu zizkigun. Bai, esango naben, erreferente asko dekotezala buruen, bai, egin izendoten dizkan, zein hemendik aurrera engotenan, osea, nik zeuser barri zen zuten boten, eta horko bajue guzteten baiaten, baju hori apunte hoen gondorena dan, eta estudioran hoienien esango tziet nire produktori, baju hau pila bat guzteiate. Eta horregaitik uste dut bai, askotan esaten dugun arren elektrotriki pop moduko estiloan murgiltzen garela, geusek hartzen dutezela edozein lekutik, osea, igual rokana bilentzuten eta rokeko gitarra riff bat pila bat guzteten jate, eta hori nahi dut hartu urrengo kanta baterako, eta hori oso politia da. Asko guzteten jat, betu, onditz nire bandako trikitilarizek pila bat pandero dekoz, urtero joaten da panderoen azoka batera, eta erosten deuz pandero desbardinak orduen pila batekoz, eta behin joan ginen estudiora pandero danakaz, abesti bat grabetako, eta ibili soinuek topetan, eta zein guzteten jaku, eta este nos chirria mucho, eta hau hobeto, porque estamos apagadito, eta hori da, osea, experimentazio puntu hori da, kriston politxe. Experimentazio puntu horretan diskoa ondu du Eitxik, eta baita zuzenekoa ere, nik bertan egoteko aukera izan nuen ahotsenean, soineko oso berezi batekin, argi diseinu ikaragarri zainduarekin, eta nolabait showa oso neurtuta, dantzariak bertan, eta denetarik eskaini zuten, eta oso kontzertu ederra izan zen, beraz, diskoaren ekoizpena asko zaindu dute, baina baita zuzeneko hori bera ere. Gure Durango Azokako ez da gonbidatu ezinbesteko horietako bat, Arkaitzkano, Goiuri silueta bada, ariketa literario xelebrea. Oso xelebrea. Zuk entrevista ere alaxe prestatu zenion, xelebre. Bai, xelebre. Bai, agian bai. Baina, badakizu, Arkaitzkanok esan zigula oso jostaria dela, eta orduan berari guk ere galdera jostariak egin. Arkaitzkanok esan zigun, idatzi gabeko liburu hoietaz hitz egiteko, ausardia faltagatik eta bestelako arrazoiengatik idatzi ez diren liburuen inguruan hitz egiteko aitzakia bat ere bazela, eta entzun egingo du. Pixka bat aitzakia bat da, idatzi ez ditugun, idazteko gai izan ez garen, ausardiarik ez genuelako, talenturik ez genuelako, idazten asmatu ez dugun hor liburu horiei buruz hitz egiteko, ez?
Ze azkenean tragikoa da, ez daukagula denborarik guztia egiteko, edo buruatzen zaiguna idazteko, edo ez daukagula talenturik, edo denborarik, edo gogorik. Eta kritikari bakoitzak jakina askotan berak idatziko lukeen liburuaz hitz egiten dizu, ez? Ez zuk idatzi duzunaz, baizik eta zergatik hau idatzi zezakeen, baina horren ordez hautatu du beste bide hura, ez? Idatzi izan balu beste hau aldiz, alde horretatik multiplikatze edo ispilu joko bat da, eta kritikari bakoitzak azkenean bere burua ere erretratatzen du kritikatan. Bere maniak, bere errenak, bere gustuak, eta pixka hori eraman dut muturrera, ez? Bada kritikariei egindako omenaldi bat, kakotxekin esan dut, ez dakit entzun diren, eta omenaldia dagoen lekuan, jakina badago parodiatik ere zerbait, ze parodiatzen dugu maite duguna, edo gorrotatu arren kritikariaren baitan bezain geure baitan ere badagoen hori ere parodiatzen dugu, ez? Amorroa ematen digu rekonozitzeak, ispilu joko horretan. Baina kaso gehien gustatu dizegun Arkaitz Kanoren momentua hauxe izan zen, ligatzeari buruz galdetu genionekoa. Noizbait ligatu duzu Durangoko azokan? Azokan? Bai, atzokan. Urtero. Urtero? Bueno, hortara etortzen gara, ez? Ligatzera etortzen gara? Beste gauza bada zer dan ligatzea. Ez, karo, hori bakoitzak erabaki dezala. Hausnarketa ona ekarri du mai gainera. Igurtziaren azoka da. Igurtziaren azoka da. Igurtziaren azoka da, iruditzen zait, lerroburua berez, elkarrizketaren lerroburua. Eta ligatzeari buruzari garela, badakizu, nahiko argi eta ilunean ibili garela. 60 urte, azokara joan eta ligatu ez duenik izan dugu, baina 4 kidek talde bat osatu, eta 4ek baietz erantzun zutenekoa. Gogoan izango duzu, gure entrevista gogoan garrienetakoa izan zen eta Neomak taldeko lagunekin egindakoa. Esango dizuet, duela ordu laurden gure setean eserita behartzuten, hemen herrian jarriko nahi zuen baimenarekin, eserita behartzuten Neomak tarrei pixkat bronka botatzea. Osea, kalabazak eman dizkiguzu, Barkatu. Ez gea puntuolak izan inoiz, ez da ezer pertsonala. Ez dakit horrek asko konsolatzen nauen, baina tira. Bai, benetan barkatu. Ikusi zaitxuztegu eta izan da, ai ama, amaikak die. Amaikak dire ez, amaikak eta 13 edo amagal ziren. Lotxa gutxi. Bai, nik uste beste ikuspuntu batetik eta beste realitate batetik indeula guk ere disko hau, igual kontziente hau. Eta bai, gaude momentu honetan disfrutatzen bigarren honekin, eta espektatibak haundirik gabe. Datorrena beso zabalik hartuko deu, eta gure buruai presioa behintzat kenduta, eta gozatzeko intentzioz, hori dudai be. Gure azken bi fitxajiak, Eider Bilalba eta Etxaun Urkizu. Eider egongo da sintetan eta ahotsetan gurekin batera, eta Etxaun sample eta perkusiotan, baterian, gutxi gora bera. Eta egia esan ikustut badala aldaketa garrantzitsu bat guretako bebai, ez dakit, artista moduan edo, guk kontzertua ematen gabizen momentuan guretzat badalako beste indar bat, beste potentzia bat edo talde sentsazio sendo bat. Eta nik zut ikusleak behola jasoko daula edola, espero dugu behintzat indar berezi batekin eta oso ilusionauta gauz etapa berri hau urakin hasteko. Galdera da, ea eta hau banan erantzun behar duzuen, inoiz ligatu duzuen Durangoko azokan. Ligau. Nik ez. Oraingoz ez. Oraingoz ez. Hori erantzun oso ona da, Gustatzen zaigu oraingoz ez. Nik bai. Baiezko badaukago hemen? Liteke. Izan liteke. Nik ere bai. Barkatu. Eta bakarrak ezurra esan duena. Agian. Bakarrak ezurra esan duena. Ligatzea zer da ligatzea. Hori oso osmerketa ona iruditzen zait. Nik esango nuke iratik baiet. Eta igual gehien, Eta igual gehien. Irati, zergatik esan diazu gezurra? Gauza esango dizuet, Euskal Herriak zerbait behar badu, gure ligatze joera, politika eta inkluso izaken antropologikoari buelta emateko Neomak taldea behar du. Oholtzetan gozatzeko ere bai, eskerrik asko neskak, laukote, trago baztor diguzue Palentinon egindako kalabazoiagatik. Hori seguru. Eta esan behar dugu Tragori Palentinon ordaindu zutela, Neomak tarrek, Niri ez? Niri bai, eta Imanoli ordaindu behar zioten, baina Imanol ez zegoen, eta Janira Arantzabek
dastatu zuen Imanolentzat Berezitakoa. Trago hori. Bueno, beste protagonizetakoa lehenengo egunean izan zen gurekin Uxue Alberdi esne berriketan liburu hori aletzen. Egia esan, oraintxe antropologia brometan aipatu dudala, lan antropologiko oso interesgarria, hainbat emakumeren kontakizunak, historiak entzun, eta hoiekin kontakizun laburrak bildu ditu lan horretan, lehenago ere horrelako ariketa entzun idatzizko transizioiek egindakoa da Uxue Alberdi, eta galdetu genien nolakoa zen pixkat kaptazio hori nola jasotzen zuen, nolakoak ziren hurbiltze prozesu horiek, hainbeste kontatzeko zuten horien gana. Aldi bakoitza diferentea zen, zuk botatzen duzu sarea, itxasoarekin hasi zara lehen, baina zuk ez dakizu zer jasoko duzun bueltan. Nik bertsolaritzari eta irakurle taldeetan egindako bisitai esker, badaukat horrelako, ez dakit esan, ezagunen aurpegi, ezagunen eta gertukoen sare bat Euskal Herrian, eta hortik tiraka proposatzen nien, esaten hontan ari naiz, preste hongo altzinetekete, eta haiek baiezko ematen bazidaten nik ez enekien zer kontatuko zidaten, eta batzuetan haiek ere ez, ze batzuetan ekartzen zituzten istorio batzuk prestatuta, esango dugu, eta gero berriketan hasten ginen, eta halako batean agertzen ziren beste istorio batzuk, haiek baino are indartsuagoak zirenak, ez? Orduan bide bat egin dugu, istorio bakoitzarekin, nik jaso ditut idatzi eta kontatu dizkidan pertsona bakoitzari atzera bidali dizkiot, beraien konformidadea edo jasotzeko, kasu batzuetan, gutxi batzuetan, baina batzuek atzera egin dute, idatziz ikusitakoan, beste batzuek erabaki dute goitizenez sinatzea, orduan izan da, kasuan trataera berezi bat ematea istorio bakoitzari, eta orduan ni beti bueltatzen nintzen, pozik, unkituta askotan, zerbait ikasita ere bai, eta eskerron handiarekin. Nau nostalgiak, ta batzutan esperantzak, nigan nahi ditut beldurrak, hanka sartzeak zalantzak, bengo zaldatu ditzadan, espektatiben orantzak. Eta Iban Garro ere elkarrizketatu genuen, poesia liburu bat idatzi du, Euri beroak izenekoa, 1927ko gertakari batetik abiatuta, baina berarekin ere aipatu genuen ez, agian bazegoela eleberri bat egiteko moduko historia bat hor, baina berak erabaki duela poesiatik jotzea, eta poesian ere egia asko dago, eta beraz, poesia bilduma bat idatzi du, Euri beroak izena du, portadan gainera bi kafe agertzen dira, orduan pentsatu genuen, kolaborazio ezinbestekoa zela gu bion artekoa, eta gozatxo asko kontatu zizkigun. Olerki bilduma honetan badago olako pertsonai bat errango dut, imaginarioa dena, ekarri dudana eta esetu dudana nire parean, eta berekin elkarrizketa bat bezalakoa dut, ez? Elkarrizketa poetiko bat, eta elkarrizketetan lagunekin hitz egiten egoten izenean, gustatzen zait pila bat begitzea eskuen gestu ez. Azkenin hitzak, nire ustez hitzak badute olako prozesu mental bat, ez? Burutik pasatzen ditugu, gero ahora eta bota, baina mental horretan askotan, ez dakit maskaratu edo artifizial ikutu bat eman diezaiokegu, normala da, baina ditzen zait badirela gestuak, horiek ez dutela filtro, ez direla burutik pasatzen, eta horietako bat dira eskuak, ez nik uste dut eskuek haunitza erratzen dutela persona bat momentu batean nola dagoen, eta persona hori ere nola dagoen. Horregatik, elkarrizketa horretan eskuei begira, baina niretzat irudio agitz poetikoa da, ez denikan erreala, ez, eta orduan irudikatzen duzu, eta zenbat erraten duen edo isiltasunak edo eskuen mugimenduak. Eta espaldiko denboretan isilik egon ostean, sua proiektuak ere ekarri du lan berria Durangoko azokara. Atzo, ni Imanolekin hortxe postutik posturanen bilela, ane izan zenuten zuekin, Julen. Hori da, taldeko abeslaria Ane Barrenetxeak, eta aipatu genionez, nola hirugarren lan horrekin iritsi direla azokara, berak aipatzen zuen, ziklo itxiera modura ere planteatu dutela, ze orain arte, letrak, diskoen izenburuak, iluntasunarekin lotu izan dira, beraiek ere ala esan izan dute, eta letretan ere asko dago, iluntasunetik, bizipenetatik,
eta aipatu zuen nolabait ere suaren aro berri bat etorriko dela, argitasunetik gehiago izango duena, baina oraingoz hori, hirugarren lan hori aurkezten, 3 urtean behin argitaratu dute diskoa, 2019an izan zen lehena, 2022an bigarrena, eta 2025an hirugarrena aipatu zigun, Jon Badiola ekoizlearekin landu dutela, prestatu dutela diskoa, eta aipatu genuen, ez, soinuaren lanketa interesgarria somatu zela, bazegoela soinuaren lanketa sakon bat, izan soinu gordinagoak, soinu garbiagoak, The Baboon Show taldeko abeslariarekin egindako kolaborazioaren inguruan ere aritu ginen, eta funtsean esan bezala, Ane Barrenetxearekin, Sua taldeko abeslariarekin izan genuen solasaldia. Disko batetik bestera, kasu honetan luzetxu izen da denporaldie, baina behar izena egondalako bai. Gu ez gara holan, venga egin behar dugu beste bat, ez, gauzak bere sortu iten direz, beran denporea behar deu, eta gu bere ez gara musikara dedikatzen soilik, orduan horre bakoitzaren taiminak errespetatu behar direz. Orduen, komposizio momentu egia esan dugunean, hasi behar gara komposatzen, presio barik ikutu bat bai, baina bai pasadaskuna izen da abesti batzukaz sortzen hasi garanean, igual abestiaren osotasunek ez dozkula konbentzi du. Orden itxio gopuro eta aparkata. Eta igual tarteren baten, emetik hau, bestetik bestea, ez dakiz zer, eta momentu batzutan koste izen jaku, baina gero beste abesti batzukaz, oso azkar. Orduen danatarik bizi zen dugu. Hortxe Ane Barrenetxearen hitzak nolabait, diskonen sorkuntza prozesuaren inguruan bizitakoetatik eta hortxe kontatu zizkigun hoiek ere, bildu dizkizuegu atzoko gure azken buelta, atzoko gure azken ez dakit Durangoko azokan barrena egindako asalto txikien kronika hau, Durangoko azokaren hausnarketa eta errepasoni nolabait amaiera ematen joateko. Oñatiko musika taldeen estanean gaude, hemen 4 talde elkartu dira. Atzo ikusi genituen malkotarrak, egon ginen tarte batean eurekin, letagin eta zentzu okerra. Hauesek hemen topa ditzakegunak, ze ideia ona, Oñatiko musika taldeak. 4 proiektu sendo eta ederra hauek hemen egotea. Bai, atzenean pentsadu Oñatiko taldiak etortia banaka etorri beharrian, laun artean etortia, atzenean pentsaien du ideia ona hala, ez da maten danak elkarbanaketia gure lanak, zenean ikusteot politia lanak etortia, eta aukeria dauen jentia bezauketako, eta... Aurten lehenengo aldizia jarri duena Oñatiko talde moduan, eta aurriko urteetan hon izan gara azoka, baina beste estan batzutan, adibidez musika zuzenean egibutzen da aukeria eurak egin pintzeko diskuak eta baina konturatu ginen talde pintzatxua gainera Oñatin, eta datorren urtera begira, espero dugu jentia gaixo gola puntetia, eta uste dugu potentziala badagoela, eta horrengo urteetan horrekin jarraketako aukeria dakon. Guretako biziki importantea da hemen izaitea, Iparraldeko taldeak gira, gainera, beraz, ekartzen dauku bisibilitate bat eta publizitate pixka bat egiteko gauza biziki hona da guretzat. Beraz, biziki pozik, baitu diskak, biniloak, mertxa pixka bat, eta oso biziki untsa pasten da, bai. Aurpeik era neketxu esango dugu. Nolabait atzo aritu izanaren aurpegia ageri zaiola Jokin Pinatxori eta askoz hobeto disimulatzen duela txikik. Barkaidazu, segundu bat hemen sartuko gara. Txiki, ondo eman diozue buelta atzokoari? Ez daki banik, aurpegia ona izango dugu, baina barruti gaude, ustelduta, baina usteldu honik uste, baina. Alde moduan edo? Egun aspaldi buelta emana, aspaldi. Atzo batzuk ez ziguten utzi etxera juten eta bakizuz gertatzen. Zizaten den gau, batzutan batzuk ez diete beste batzuei uzten, eta gerora gauzak buelta ematen dute, eta norberak etxera joan nahi dunean badago beste norbait hor freno lanak egiten. Zutaz hain nintzen, Eta ni zutaz. Zondo egin zenuen atzo, gaueko 12etan lotara joaten. Eta gara nekatuta, baina ja bisatzen du uste, azkeneko eguna izateak, baina uste despedida politia dela baita hemendik agurtzea hautsenean kontzertu bat emanez eta disko berria aurkeztuz, así que gogotxu. Baina nire erantzabek atzo eskaini zuen kontzertua, Durangoko azokako ahotseneako, azken txampa horretan, ondoren Kimak taldeko kideak aritu ziren, eta Aneanek jarri zion amaiera, bere lan berriarekin, itzulerak lanarekin, atzoko Durangoko azokako kontzertuen zerrenda horri ere, eta gu entzuten ari gara, Julenek aipatu den, The Baboon Showko talde kideekin, Sua taldeak egindako kolaborazio hau, Roller Coaster. Eta uste dut, kantua bentzongo dugula, eta segituan,
Entzuliok, Durango azokatik haratago joateko behar dugu Eneko Iturberen laguntza, ze Eneko zu Durangon egon zinen. Bai, egon nintzen. Baina tamainan, gu de pixkat, olako Estokolmo sindromearekin, ez? Bai, behar dugu pixkat atera hemendik. Bai, eta nik horretarako gauza batzuk ekarritu. Erkiba, kantu entzuten bukatuko dugu, eta segituan, Imano González Gurutxaga kaferik gabe, dagoeneko arriskurik gabe gurekin dugu ere. Bai. Ez du hori, Imanol. Imanol González Gurutxaga arriskurik gabe, kontzeptua ez da existitzen. Oximoron bada, Entzuleok, roller coaster kantu honekin urrengo 2 minutuak, eta bagoaz, Eneko Iturbek lanean jarri bargaitu, eta ez da baidan, hementxe, gure Sanedrin personal honetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. On a summer evening, and it sounds just like a song. I want more berries. Gaur ez daukagu Harry Stylesen zinema, ez dugulako puri-puri antartea egiteko unea hau, entzuleok, baina Watermelon Sugar kantuarekin Eneko Iturberi ingo diogu leku hemen. Breathe me out. I don't know if I could ever go without. I'm just thinking out loud. I don't know if I could ever go without. Watermelon sugar high. Watermelon sugar high. Watermelon sugar high. Watermelon sugar high. Eneko Iturbe, esan diguztu ez tabaian jarri bargaituzula hemen lanean, baina ez dakigu oso ondo nondik eta nora. Bai, asuntua da, ikusiet pixkat, nekatuta zaudetela, eta orduan, nabaritu egiten da ez da. Bai, eta orduan esan dut, eztabaidak ekarriko ditut, baina eztabaida lasaiak. Ez dutenak mundua aldatuko, eta, eztabaida esango dugu, tontoak ere, izan daitezkela. Oso, ondo. Tontoa gu edo eztabaida? Eztabaida. Ados. Both. Da, lehenengo eztabaidarekin hasiko naiz. Zer da okerragoa? Iratzargailuak baino minutu bat lehenago esnatzea, edo minutu bat beranduago? Barkatu. Okerragoa? Bai, zuen ustez. Ez dut ulertzen zergatik jendeari etzaion gustatzen iratzargailuak baino lehenago, minutu bat lehenago esnatzea. Niri iruditzen zait, nire gorputza esnatzen balin bada, iratzargailuaren zarata entzun gabe, garaipen bat kontsideratzen dut. Hori era begira, bida justu, minutu bat barru jo bertzuen, baina ja esnanago eta ez dut iratzargailuaren beharrik. Baina egia da, ez da dago entzun dudala eta jendeari amorro ematen diola eta nik aitortu behar dizut, ez dudala ulertzen amorro... Eta okerragoaz ez entzuten esaten duzu, entzun gabe, gero esnatzea. Entzun behartzen nuen iratzargailu ez duzu entzun, eta gero esnatzea, da sustoan esnatzea. Hori da. Okerragoa netzako hori. Nik nahiago dut lehenago, kasi egunero iratzargailu hori gabe esnatzen naiz, baina nahiago dut lehenago esnatu, gero jaun iratzargailuaren ostean esnatuko nintzateke ja asarren ere buruarekin eta jakaizk. Manol dio Julenek, kasi egunero iratzargailuak jo aurretik esnatzen naiz. Julenek egunen batean goizeko 9 egaldi bat duenean esnatzen da iratzargailuak jo baino lehenago ez duelako literalki lorik egiten. Bezperatik joaten naiz, aireportura. Bai, guztiz. Eta gira nik ulertzen dutela,
bi iritzi hauen erabaki hau, bi erabaki hauen erabakia, bueno, ez dakit nola esan, baina bai. Reset. Bi aukera hauen arteko eztabaida. Bai, eztabaida hau hartzen dendik ikuspuntuetatik. Jendeak igual pentsatzen du edo nahi du ahalik eta ordu gehiena lo pasa, eta igual minutu bateko aldeak ez du alde handia ematen, baino, igual, iratzargailuak baino 20 minutu lehenago edo 20 minutu ondoren esnatzeak, nik uste jendeangan hor sortu dezakela. Ja, nire lehenago esnatze horrekin adoz, eta zeren minutu bat baldin bada. Iratzargailuak baino minutu bat lehenago esnatze horrek esan nahi du, ez pixka ja goiurik zaten zuna, deskantzatu beharrekoa deskantzatu dut, eta gainera nire kabuz, naturalki, nik uste hori dela optimoa. Indiokarrak esaten du, bai goiuri, baina iratzarra baino lehenago esnatzen bat zaituzte? Nik uste besteek esnatzen baldin bazaituzte, ja beste gai badala. Ez zehala entzu bere hortan esnatzen. Barkatu, segun eta zertarako esnatzen zaituzten. Hori ere egia. Baldin bada zure lagun bat, ezin duena lo egin eta ja nazkauta dagoena, eta nahi duena kafe bat hartzera joan, oporretan zaudelago ez dakin honet hola, aserrea, utziazu pakean lo egiten. Balin bada zorekin lo egin duen pertsona, nahi duelako xirri batzuk egin eguna hasi aurretik, igual ez da inbesteko aserrea. Ez? Barkatu, hemen inork ez du xirririk egin du azken 27 urteetan, ze pasatzen da? Ez que arazoa da inigo beti horretan pentsatzen ari zarela, indiok erari zela umeetaz hitz egiten. Umeak. Umeak esnatzen zaitunean. Baina norberak nahi duena inguruan. Hori da. Hor txarra dena da, esnatu. Iratzargailua jo, esan. Ez, indioker umeak esnatzen duela maiz, ni xirriak egiteko esnatzen nauten maizago, ez dakit. No, biak dira zilek. Pagatu merik. Zer meio. Zera nintzen esaten? Hori da, iratzargailoaren aurretik esnatzen baldin mazara kaso ez dakit, 20 minutu lehenago, ordu lorden balenago, okerrena da, ja ustez esna geratuko zara, berriz lo hartu, eta iratzargailoaren ostean esnatzea. Hori da ja... Egia da, egia da. Puf! Hor. Oia, pixka ciudadanos da hori. Ni izquierdas ni derechas. Hori da, hartaburu izatea kompleto. Erantzun dizugueneko? Bai, nik uste bai ez, nik baletzate emango dizuet. Erantzuna. Orain, bigarren galdera. Zuen ustez, katuek hitz egingo balute, izango liake, jatorrak edo, esango dugu, gertukoak edo pasibo-agresiboak? Dudari gabe pasibo-agresiboak. Banien hau gadoz. Faltsuak. Banien hau gadoz. Zuriak. Bai. Goiuri? Ez kontua da. Eske, katu asko ezagutu ditut. Bai. Eta nire bizitzan zehar. Afidatzekoak baterez. Katu batzuk dira mimosoak eta beste batzuk ez, zen duzu esan, pertsonak balira jatorrak izango lirateke, agian katu batzuk bai eta beste batzuk ez. Zer, txakur guztiak ez dira jatorrak. Naiz eta nik txakurrak pila bat maite ditudan. Ez que narratiba honekin hau gadoz. Txakurrak txintxoak eta katuak gaiztoak. Katuak ez dira gaiztoak, dira sozialki pixka bat bereziak. Gaur xamarrak. Eta jendeak esango du, ez que dira animaliak eta ez daukatek izakion logiketan murgildu behar. Noski ados nago, baina galdera da hemen, eta da, ze izango liratekeen baldin eta hitz egingo balute. Nik uste dut, pasibo-agresiboak, dramatikoak, pixka bat gazlaiterrak ere bai izango lirateke katuak. Eta zen gehiago? Katu guztiak. Tira, erantzun promedio bat eman barra balin badugu, 180 horrelakoak diratekeela esango nukenik. Bai. Nik bi ikuspuntuk ulertzen ditut, eta nik esango nuke agian gehien bat horrek eragingo lukela nola ez zidiztuzun, katua nola ez zidezun, horrek izango lukela benetan eragina. Pertsonekin bezala xe, ere, ez? Edo jendea da sortzez gaiztoa. Hau beste bai da bada. Eta ez da eneko kekarri duena. Baina beste egun baterako botatzen dizuet. Zu jaiotzen zara gaiztoa edo gaizto bihurtzen zara. Hori beste egun baterako. Zientziak dio epigenetikak pixua duela hemen. Epigenetikaren inguruan ni oso interesaute ibili naiz azken aldian. Oso azaletik baldin bada ere, dena esan barrizuet, gai konplexua da. Baina esango nuke hor zientziak nolabait ondorioztatu duela,
badagoela gure genetikan, gure epigenetika horretan, motxilatxo sorta bat, eta gaizotasunerako joera hori epigenetiko izan daitekela. Baina ez zabeatu ezakegu. Beste egun batean esan dut. Bai, hori da. Ados. Hirugarren galderarekin jungo naiz. Zer da okerragoa? Telefonoz deitzen dizuetenean txorrada bat kontatzeko, abisatu gabe, edo 4 minutuko audio bat bidaltzen dizuetenean. Zer da okerragoa? Bai. 4 minutuko audioa. Beti. Hau bat ez. Ez da zalantzerik, Gaur egun jendeari kosta egiten zaiola telefono deiak itea, eta libre egon edo ez egon, dei bat jasotzen dezu momentuan, askotan uste dezu hartu gabe, hori, daukazulako ansiedade hori, edo ez dakizulako askotan telefonoan bestaldean zeinek hartuko izun, zer esango dizun, eta sorpresa horrekin, pixkat urduritzezea, eta ez dezu hartzen zuzenen telefonoa, baino beti, sin duda, 4 minutuko audio bat. Nahiago dezula? Okerrago. Bale. Nik hemen behin kontatu nuen, eta egia da, zure bizitzaren unearen araberakoa ere izan daitekela ez, nire lagun estuenetako bat, bera ama da, 2 alaba dauzka, eta zerbait kontatu behar didanean, berari asko zerosoa egiten zaio audio bat bidaltzea, ze kaletik doa, ezkerreko eskuarekin umearen karroari bultza eginez, eta eskuinekoarekin agian audio horrela bidaltzen du, edo erlojutik edo dana dalakoa, ze beste eskuan badauka alabaren motxila, ez? Eta ordan audioak bidaltzen dizkit, eta nire bizitzako une honetan, zeinetan askotan edo irratian nagoen, zuzeneko egiten da orduan ezin ditut audioak entzun, edo bileretan nagoen, edo nagoen beste lan batzuetan, nik orain justu audioen beste mugan nago, ez? Idatzi dena, ze ezin dut nire arrelako abiaduran noa, ezin dudala nire bizitzak geratu, zure audioari play emateko, entzuteko eta jarraitzeko, ez? Nahiago dut unekoa eta niretzat uneko askoz erresagoa egiten zait irakurtza, ez? Orain idazten badiazu irakur dezaket zuekin ari naizen bitartean, baina audio bat ezin dut entzun, baina nik ulertzen du nire lagunak ezin duela, berarentzat kontrakoa dela, berarentzat bizitza gelditzea dela idaztea. Eta orduan hor Bai, baina, uste hor pedagogia pixkat egingo bagenu, pedagogia, noraitek izango duzu kabroi bazara eta listo, nik lagun batzu egiten diet, minutu eta 40 segunduko audioa lerro batean laburtu. Egin daiteke. Zure lagunak, minutu eta 40 hori pasabeharran audioa bidaltzen, akaso 10 segundu geratu eta 12 hitz idatzita, lortuko luke bat, minutu eta 40 segunduko audioa ez bidaltzea zuri, eta beste batzuk batean erantzuna izatea. Ez dakit beti hau egin daitekeen, baina orokorrean uste dut ezkarela gainera, gizartea ez da ahozko komunikazioan, oralidadean oso trebea. Ezkara batere gai kondensatzeko gauzak. Azten gara bueltak ematen, 3 aldiz gauza bera kontatu dizu audioan. Baina horrexegatik bidaldu izu audioa, eta ez idatzi, porque ez da gai izan kondensatzeko esaldi txiki baten. Baina nik uste pentsatuko balu jendeak idatzi aurretik, eta idatzi, askoz motzago egingo lukela. Batzuetan kontrako ere gertatzen zait, nola bakarrik bizi naizen, batzuetan eskertzen dut lagun batek audio luze bat bidaltzen badit zerbait kontatzen, play ematen diot, eta harriko egiten hasten naiz. Hori da. Eta hor gustatzen zait, baina nik uste dut egin behar dugula audioen irizpide, audioak bidaltzeko irizpideen zerrenda. Adibidez, nik galdetzen badut taldean. Nire irratiko lagunok, gaur joango gara afaltzera eta inok idazten du, bai, ados, Julenek, nik ezin dut, enekok, bai, ni ere animatzen daitz, eta Imanolek audio bat bidaltzen du, esateko, bale, nire bai, eten du komunikazio guztia. Bai, komunikazio... Imanol, kotxau bai, tokatu zaioaren berez ere, zartakoen zaku izatea. Adibidea bastante fidela izan da, orokorren. Baina hori adibidez, hor audio batek ez du balio. Zentzu horretan, ze esan nahi nuen? Zerekin ari nintzen. Bai, audio batek eteten duela komunikazio efizientzia. Esan nahi balima duzu, afaltzera zoazela, hor audio bat ez da beharrezkoa. Ez da beharrezkoa. Nik uste, irizpidetan ere, adibidez, presa. Alegia, zuk audioa bialtzen badiozu lagun bati, aspaldi honetzarena, 7 minutua kontatzeko gauzak, ze telefonoz kostako zaizue, nire ados nago jurekin badora momentu batzuk, edo gidatzen zoazela eta kotxean jartzeko audioak eta entzuten zoaz, eta zoragarri izan daitezkenak, eta ematen dizun aukera, gure bizimo daudetan, zure lagunen pixkat berri izateko sakonxiago edo, audio hori entzun eta gero, bihar geratuko gara,
aurrez aurre hitz egingo dugu behar duzun, danako ez. Baina batzutan jendeak presa dauka jakiteko ea zuk gaur berarekin bazkaldu nahi duzun. Ze goizeko 12 dira eta norbaitek gurekin bazkaldu nahi du. Eta audio bat bidaltzen dizu. Ez? Deitu. Edo idatzi, bazkaltze du. Bazkaltze deu, zazpitzira. Baz. Kal. Tze. Deu, 12. 12. Ze graziosoa, nire kontaktuen artean, audio gehien bidaltzen dizidaten pertsonen artean egongo dela Iñigo Asencio. Ez da egia. Egia. Barkaida zuen zuleok, baina Goiuri ari da berriz ere gezurretan. Nire kontaktuen artean, Hartu gure WhatsAppa, Goiuri. nire kontaktuen artean, zuk askotan autotik bidaltzen dizkiguzu, audio pila bat. Goiuri. Gure, Biharko hau ezakitzer idatzi hau pautan, Gure- audio bidez askotan. Goiuri, gure azken hilabeteko komunikazioan dauden ere 2 audio eta zure 4. Eta 40 mezu idatzi. Eta? Gezurtatzen duela honek zuk diozuna. Zergatik, nire kontaktuen artean zu zarela gehien bidaltzen dizkidatena? Bai, Goiuri, ze orain esan duzu zure lagun batek dena audioz bidaltzen dizula, eta nik ez dizut audio bat bidali. Artean zaudela esan dut, ez esan audio gehien bidaltzen dizkidan pertsona Goiuri, zarela? gaizki izea. Zuk ez dakizu zenbat audio jasotzen ditudan? Ez, nola ez dudan zurekin pasatzen bizitzako 6 edo 8 ordu egunean, edo 10. Vale. Osea, ari zara, ni xaxatu ireindu edo nahasteko Zergatik intentzioarekin. ireindu? Bai, en plan de, hori zora esaten hau, baina zizango zara audio gehien bidaltzen dizkidazunak. Eta ez da egia. Eta egia ze WhatsApp hor dago, esan izut, ez da opinablea. Vale. Hemen garbi dagoena da, sortu den eztabaidaren errua enekorena dela. Gaia mai gaina jartzeatik. Eneko, gaur bezala Bueno, batean horrelako gai arantzatsuak mai gainean jartzea ere, ez da egipa, Ondo ari zara, segi. Bai, bueno, urrengo eztabaida gaiarekin hasiko naiz. Noiz bihurtzen da siesta bat lo egitean. Hau da, zenbat denboratik aurreak, edo zenbat denborakoak izan beharko luke siesta konsideratzeko. Nik daukat arau bat, eta da 20 minututik aurrera esnatzen naizela oso gaizki. Oso nekatuta, munduakin asarre. 8 ordu egin da gero, bai, Manuel. Nola? 8 ordu egin eta gero ere esnatzen zarela oso gaizki. Ez, baina ezberdina da. Osea, arau hontan 20 minutuko siesta baten ondoren esnatzen naiz munduakin asarre. 8 ordu loin da gero esnatzen naiz asarre, norbaitek asarratzen banau, baino. 20 minututik... Bai, 20 minutu baino gehiago inoiz ez. egiten baduzu siesta, munduarekin asar esnatzen zara. Bai. Nik uste dut badagoela baita ere, siestaren ezaugarriak. Esan nahi dut, gauza bada sofan kuluska bat egitea, eta bestea da predisposizio guztiarekin ohean sartzea. Ohean sartzen baldin bazara, 20 minututik gora egingo duzu kasi bai edo bai. Bai, osea, ni gai izango nitzake laburduko siestak botatzeko, kontua da hori. Horren ondoren esan duko nitzakela oso gaizki. Baino, bai, osea, nik normalen siesta bota nahi baldin badet, gutxitan botatze detela, baino, helburu horrekin jute baldin banaiz, jartzen dut despertadora 20 minutu, 25, como mucho. Eta lehenago esnatzen zara edo ondoren? Ez, de hecho, iratzar gaiok esnatzen hau. Nik esango nuke ordu erditik gora, ja loaldia dela. Bai. Ordu erditik gora, loaldia. Bai. Nertzat siestak ordu beteraino siesta izakera dauka. Ordu bete, ordu tala orden, oraindik siesta. Gehiagi. 27 minutu. 27? Bai, eske behin irakurri nuen, ez dakitze erakundek esaten zuela hori zela... ez, uste dut zela NASAk astronauten siestarako beraiek kalkulatu zuten minutu edo kopuru egokiena, pixka bat ez, gorputza moteldu, baino ez guztiz itzaltzearen arteko muga horretan. Ez du gogoan 23 edo 27 ziren, baina badakitzela 20en bueltan eta ez zela zehatza, ez zela 25. 23 edo 27 ziren. Eta hori geratu zitzaidan nunbait irakurri nuen nik, eta hori geratu zitzaidan buruan hiltzatuta, eta orduan nire irizpidea kopiatu nien, eta 27tik aurrera ja ez da siesta. Badakizu demora tarte horretan munduaren buelta eren bat egiten dutela Goiuri. Gutxi gora bera. Nola? Ordu terdian buelta bat ematen diote munduari. Astronautek. Eski gai hau zure gaia da. Ordu erdi batean. Usatzen zaizu hau. Ordu erdi batean, munduari buelta eren ematen diote. Eta, argi. Ba, nik beraien irizpidea erabiliko dut. Ze ez daukat irizpide propiorik. Ez duzu siestarik egiten? Ez. Ez duzu egiten. Egin nuen Durangoko azokan. Egun
egunetako batean, siesta egin nuen. Baina orokorrean nire bizitzan, adibidez, nire amak egunero egiten du. Eta Durangon araua bete zenun? Ez, Durango... Bidersei. Esan? Durangon munduari bi buelta mantzizkion. Bueno. Janira Arantzabek kantuan esnatu zuen arte. Hori da. Bai? Ez polita. Bai? Iratzar gehioaren aurretik, eta polita izan zen. Janire... Beraz, premiaitazia zegoen, iratzargoia jarri zuen 2 orduko siesta egiteko asmoarekin. Ez. Gero iratzargaioak jo zuen eta berriro. Hala. Hola, berriro? Durangon batzutan siesta bota beharra dago, ze gero ingizuna daude. Arratsalde iluntzean, goizean goizetik hasten gara, goizeko 7:00 8:00 buelta horretan ari gara martxan, eta gero arratsaldean kontzertuak ikusi, estandetan ibili, entrevistaren bat egin behar baldin bada, edo lotu, edo irakurri liburuak, edo oraindik gauzak egiteko goten dira. Eta siestak bere tokia dauka, Durangoko azokan ez da gauza txarra siesta. Niretzat txarra izan zen, ze hurrengo egunean askoz lehenago esnatu behar izan nuen egiteko horiek egiteko. Nik daukat arazo bat Durangoko azokako siestekin. Eta arazoa ez da Durango, da urtearen sasoia. Niretzat siestaren iraupena baino, siesta da egun argiz egiten den zerbait. Eta esnatzen bazara gauez jaiunduta, nire hor gorputza Imanolei bezalaxe, pixka trakestu egiten zaita. Esnatzen naiz, ze suma, ez dut bat ere maite, baina egia da, azokan askotan, bazkaltzerako eta ez da gizet, 2 eta piko izaten direla, eta lan batzuk egin hau bestea, eta igual siesta egintea gukiten zaizu atxaldeko 5:00. Atxaldeko 5:00, abenduaren hasieran ja, ia iunduta dago. Beraz, ez hori irizpide gehiago, gauez egiten diren siestak. Mezu bat jaso berri dut Durangorekin zerikusia duena. Garrantzitsua dago, Juri. Bai. Mundua gelditu behar du. Entzuleak mundua gelditu behar du. Asador Botafumeiro Durangok, idatzi dit, eskerrak eman ez joategatik. Asador Botafumeiro. Benetan? Bai. Gure bisita eskertzen dutela, ba? Ez zaizue garrantzitsua iruditzen? Oso garrantzitsua iruditzen zait. Bale, isilik geratu zareta. Nago, txundituta, Asador Botafumeiro Durango da, Durangoko azokako pieza ezinbesteko bat. Hainbesteko garrantzia du bigarren kafeak Durangoko azokan gaur egun, ja? Botafumeirok idazten digula eskerrak emateko. Alotu urren urterako. Erantzun, urren urterako gorde. Nik gaur keimadatxo bat erartuko nuke gustura. Ez, gaur badak izu zertok, egokitzen zegoen. Kroketa. Ez. Zertu gaten zigu. Gauza bat, ez dakiguna oraindik zure gustokoa den ala ez. Entxalada zehatz bat. Oi, asko entxalada? Eta babarrunak ez, Ui, ama. Kristongo zea dugat. Ui, ama. Bazkaldu goiz egingo dugu? Bai. Ados. Eztabaida hauetan murgiluta gabiltza, 9 minutu falta dira, nik uste eztabaida gai baterako denbora daukagula, neko? Bai, eta gainera, Julenen... Bai, ondo erabaki, eta agian Juleni interesatuko zaion gai bada. Espazio eta gustatzen bali mazaizu. Bai. Zure ustez, zuon ustez, benetan estralurtarrak existitzen dira. Bueno. Ekarri duzu ona gai arantzatxu bat. Lehen aipatu dugu Mikel Pagadi. Mikel Pagadik idatzi zuen bisita liburua. Bertan, estralurtarrak Euskal Herrira iristen zirela kontatzen zuen. Eta nik ordutik sentitzen dut, baietz. Ze Mikel Pagadik ala badio. Ala izango da. Ala izango da. Estralurtarrak, ze zentzutan, ez dut uste estralurtarrak direnik pelikuletan irudikatu ditugun bezala. Ezagit, Simpsondarretan agertzen diren Izaki, Orlegi, ezagit, pulpoak bezala dauzkatela olagarro bezala ezakitzen bat hanka eta horrelakoak ez ditut irudikatzen. Imaginatzen dut beste zerbait izan daitekela. Ez dut imaginatzen ez da ere gu bezalakoak direnik. Bai. Agian estralurtarra bada organismo txiki bat antzake amuarrai baten antza gehiago duena, ez? Edo agian zelula bakar bat dana. Hori da. Bai. Nik zentzu hortan bizitza egote kontzeptu hori bai, guk ulertzen dugun bezalako bizitza, zango nuke ez, eta animaliak ere, ez dakit, nik ez ditut visualizatzen baina, euskalo, hain gutxi dakigu unibertso zabalari buruz, egia esan, ez dakit, bai, iritzia esan dugu ez, ez da bai da antzuak zirela hauek, eta nire iritzia ezin antzuagoa, uste dut ez, baina, pixkat, besterik oinarririk gabeko iritzi bat. Besteak ere ziren ikarrabezko oinarri dunak, baina igual oinarri gutxien duen hause. Bai, ni Euskalo, Manol?
Baina beldurtzen zaituzte gai honek? Jende, badago, Ni ez. pertsona batzuei beldurre ematen die. Ez dit iratzargailuaren aurreko minutu hori ere kendu lo egiteko. Bizitzan. Baina bai, badago jendeak eskatut horrekin. Niri beldur gehiago ematen didate mamuek. Bai. Sarazo zaiak adibidez. Sarazo zaiak bere diskoaren azalean esan nahi duzu. Bai. Bueno, Sarazo zaia holtza gainean ere nahiko mamu, pixkatola pertsonaia oniriko eta mamu pertsonaia giroan da bide. Mamu ez, eraberkitzen o bilatzen naizean hitza da jainkosa. Imanol, ze ona, bai. Egia da, Sarazo zaia dala, jainkosa bat, eta gauzak horrela dira. Baina, bai, holtza gainean, pixkatola, mistizismoan bintzat murgiltzen da, bere musikan bezala, ze atxa diskoa aurkeztu du Durangon, eta kantuak, bastante zoragarriak dira, Mamuek berdurtzen zaituzte erabat. Mamuek beldurra ematen erabat, didate. benetan esan nahi dut. Bai, mamuek beldurra ematen didate. Ez daukat batzuetan nere buruari esaten diot, ez dira existitzen lasai egon, baina beste batzuetan bereziki ikusi badut telesailen bat, pelikularen bat, edo agian Instagramen bideoren bat, mamuekin lotura duena, ez? Agian bideo bat igo du norbaitek, jo begira, presentzian abaritu dut nik nire etxean, itxi da nahi gabe, armairu honen atea zabalik zegoen eta etxean bakarrik nago eta orain armairua itxita dago eta horrelako gauzak ikusten baditut beldurra pasatzen dut, gero nere buruari esaten diot, ez dira existitzen, baina ez daukatain argi mamuak beti eriotzarekin zer ikusi dauka, ez? Hil ondoren gure presentzia nolabait geratzen den gure inguruan, ala ez, ez daukatain argi. Ez dut eduki esperientziarik, nik pertsonalki. Bai. Ezin dizut esan, ikusi dut mamu bat. Banuen eskolan gelan neska bat... Fantasmak bai asko ikusi ditugu, baina mamuak. Ia bat. Kontatzen duena, lagun bat badut kontatzen zuena eskolan, behin baietz, batxierroan izango zen, heldua zela, gau batean nola esnatu zen eta ikusi zuen argi eta garbi gizon burusobil bat berari begira zegoela, eta ordutik esaten nuen, nik bizi arte ez dut sinistuko. Baina aldi berean ez dut horrelako esperientziarik eduki nahi, eta egia da, ez zaidala inoiz gertatu, baina bueno, ez dakit, zalantza egiten dudala gauza hauekin. Egia da esaten dutela baita ere, gure garuna soilik dela, gure garuna daukagula soilik 100% martxan edo horrelako zerbait, ez? Nik uste gaur goizean gu bostok, behintzat gu lauok, eneko freskoago dator, 102 edo daukagula. Lauron artean. Eta hori eneko eman digu, bi hori. Eta nola, garuna, ez dugun garuna oikoena ez den, garunaren 100% erabiltzea, batzuetan zerbait arraro ikusten baduzu izan daitekeela, momentu horretan bai zure garuna badagoela, puntu bat azkarra golan egiten edo zerbait, eta zerbait ikustera iritsi zarela, baina... Nik uste mamuak edo olako gizakiak baita badirela norberak buruan imaginatzen dituna. Osa, ez dala dena ez nik ikusi dut, bai benetan ikusi dut ez. Nik uste badola hor baita atzetikan zu agian pentsatzen ari bazara hemen mamu bat egon daiteke edo hemen pertsona bat azaldu daiteke. Bagian bai da nolabite zure buruak zuri gezurra esatea. Honei hori iruditzen zaite. Mamuen inguruan. Igor prozesagailu ez daukate ez da baida sakonetarako, Ez da baida baino hausnarketa sakonetarako, Ez nuen momenturik utziko. Bain diokerrek dio, ziur badudela estralurtarrak hemen gure txatean, unibertsoan bakarrik gaudela pentsatzea oso absurdo da. Unibertsoa eta aukerak infinituak dira. Goiurirekin nago, dio indiokerrek. Ai, ze ondo, begira, aduz gaude. Abixatu gabe ba, Bueno, guk memoria eta garuna ez daukagu askorako, baina gorputza dantzarako igual, bai, Ara, dantza eten nahi izan digute, estralurtarrak, edo mamuak, edo ez da bat ere gauza hona izan hau, Pentxura! Pues ero borrokatu, errenditu beste
dutela. Ezer ez da betiko. Abisatu gabe ba, denboraren legera. Entzuleo bat kilimak taldeak kantatzen duen bezalaxe, ez ere ez da betiko botagenien amua eta etorriko dira gure elkarrezketa akustikora berandu baino lehen, eta kaso hause joko digute. Ez ere ez da betiko, baina ezer betiko ez delako, amaitu zen atzo Durangoko azoka eta gu hango ajearekin, hango aje emozionalarekin, iritsi gara gaur zuetaran zuen aurrean, saio bat egiten saiakera egin dugu, baina eguerdiko 12 dira. Informazioaren txanda oraintxe hementxe naiz irratian, eta guk agur esan behar dizuegu, ez ere ez da betiko dantzatuz. Julen Goikotxe Arbegozo datorren aster arte. Ondo ibili. Julen Goikotxe agurtuta, Imano González Gurrutxaga, eneko Iturbezuek bihar edo etzi da muzik ibiliko zarete? Bai. Goiuri ez izan handia? Baita ni ere. Bihar goizeko 10:05 bai ala bai hemen beharko du. Ala beharko da. Eta eneko kere bai. Bai, goizeko 10:05 txanda egokitu zaio eneko Iturbeta mendiri. Entzuliok, bagoaz esan da bezala plazer bat gaur ere hemen gure neke, aje, emozional eta bestelakoekin. Zuekin bigarren kafea ontzea bihar gehiago. Eta kaso freskoago naiz eta ez dakiten bihar oraindik ere zotegaren pixka bate olatuaren aje giro horretan ibiliko. Informazioaren txanda esan da bezala eta bihar arte agurtzeko ordua. Besarkadak, musuak eta dantzatu gurekin. Ezer ez da betiko. Ez dutu zaintzen zure lurrina. Jada ez zara nere erregina. Ustetan zegoela egina. Eskutatik iesekin zenidan. Jakin banu maitasun hau ez zela betiko. Bizi gabe ez nuen momenturik utziko. Keep calm and bigarren kafea.